Kolmenak 6 urte hauetan bezeroek erakutsitako konfidantzari geure eskerona. La Colmena Eslabakalea 3, Iruñea eta lacolmenatayuda.com webgunea. La Colmena eztia eta gehiago. Martxoa, koltsoiaren hilabetea. Aprobetxatu koltsoneria Gorritxoren eskaintza. Koltsoiona ezinbestekoa baita zure atsedenerako. Produkturik aurreratuenak eta markarik hoberenak. Koltsoneria Gorritxoren 2 saltokietan, Tafalla 26 bis eta Tuterako Benjamin 8. Bizi atsedena. Colchonería Gorritxo, vive el descanso. Euskal Herria Irratia, aukera on. 1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egun honen zule goizeko 9:00 eta 5 minutu direnean, Euskal Herria Irratia zure sintonian, Metropoli Forala beste 2 orduz, hodei bakan batzuk, baina zeruan urdina nagusi goiz ederra. Asteazkena da, apirilak 6 ditu, 3 hilabete gaur justu, txupinazoa pizteko. Nafar parlamentarien solasalian Geroa Baiko Jokin Castilla EH Bilduko Bakartxo Ruiz ahal dugu Podemos alderdiko Laura Perez eta Ezkerrako Joseba Ezeolaza elkartuko ditugu. Azken egunotako argazki zenbait aukeratuko dizkigu tertulia grafikoan Xavier Santamaria gure begi kritikoak. Batirtze Kabello irakaslea Unzue herriko bizilaguna Grezian izan da azken asteotan, ez atzera ez aurrera gelditua diren errefuxiatuak laguntzen, bertan ikusitakoa kontatzera etorriko zaigu. Asier Larretxea poeta bastandarrak idatziko du gaurko mikroipuina eta datorren asteburuan autobus geltoki zaharrean azoka solidarioa antolatu dutela gogoratuko dugu Urreas ekonomia alternatiboaren sareak antolatuta. David Garnacho antolatzaileak emanen dizkigu xehetasun guztiak euskalherriairratia.eus FMko 91.4. Metropoli Forala. Egunon Juan Cruz Lakasta. Egunon Pillo Arginarena, egunon Metropoli Foraldar jaunandere maiteok, eta egunon Igor Eskudero, ari Eskudero teknikari. Egunon lagunok, zer moduz? Ikusi zaitut beroketariketak egiten atzekin lehen, ez? Atzekin gero mugitu behar baitituzu, soinu maiko, botoiak eta ordenagailukoak eta enparagoak. Beti berotu behar da ariketekin. Gogorra da, ez? Bestela zaintiratuak eukiditzakezu eta lesio larriak. Bai, benetan. Artritisa, ez, baina izanen da, esan dut dago, tenis jokalarien ukondoa izeneko alako zera bat, sindrome bat, izanen da, ez da? Soinu maiko profesionalekin loturikoa? Nik problema asko dibizaten ditut hotz egiten duenean. Hotz egiten duenean kalean behatzeekin, gero di lanak edo egin bar baldin baditut, gero hasieran problema ditut. Tendinitisak eta sortuko dira, seguro. Mugikortasun arazoak, horregatik beti guanteekin, eta hola saiatzen ez ibiltzen beti. Haze piura. Nole bile bar dugun, Ez, horrutzeko kontua, ez dugu bide horretan aurrera segituko, izan ere beste bide bat hartu behar dugu, 2 orduz Metropoli Foraleko karriketan zehar, paseoa egin ahal izateko, beraz, arren otoi eta favorez, Igor Pertsianar! Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Foru prentxan foru ogasuna protagonista nagusi errenta aitorpen kanpainaren aurkezpenaren kontura. Diario Notiziasek lauzuta bera, 120.000 aitorpenaren karietara, 18 milioi itzuliko ditu ogasunak hilaren 18tik aurrera. Diario Navarrak ere lauzuta bera, ogasunak 169.000 errenta aitorpen egin ditu eta bihartik aurrera interneten jarriko ditu. Berriak indarkeria matxistarekin zabaldu du. Andre bat larri topatu dute bidarten ustez senarra ura hiltzen saiatuta. Garak immigrazioaren Euskal Behatokiaren 2015ko barometroaren emaitzekin zabaldu du. Euskal Herritarrek etorkin kopurua egiazki denaren alako bi dela hautematen edo pertzibitzen dute. Pertzipzio subjektiboa da bistan denez. Azaleko irudiei dagokienez foru prentxan Sanfermietako kartel lehiaketako 8 finalistak ikusgai. Berriaren azaletik berriz, feministok prest goiburu du manifestazio nazionalaren bultzatzaile, deitzaile, Rodriguezek, Iturriozek
eta arraizak irribarretxu egiten digute so. Irudi horri atxikitako goiburua kolektibitatean erantzunak sortzeko deia. Garan azkenik Frantziako poliziaren eta ikasleen arteko liskarrak ikusgai, gero eta protesta gehiago egiten ari dira hexagonoan lan erreformaren aurka. Lehen horri aldeetako bigarren mailako goiburuen artean, honako hauek eman digute atentzioa. Berria, beste etxe bizitza politika bat iragarri du Laparrak espekulazioak salatuta. Gara, itoitz, 20 urte estatua asaldatu zuen ekintza egin zutenetik. Barruko herrialdeetan jakina presa eraikitzeko kable mozketari buruzko erreportajea aurki daiteke. Diario de Noticias, behin-behineko irakasleei ikasturte osoa ordaintzea aztertzen ari da hezkuntza departamentua. Diario de Navarra, sindikatuek ez dute sinatuko gobernuaren behin-behineko irakasleen inguruko eskaintza. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta bederatzi, eguneko argazkiaren ordua. Eta gaur argazki hori belarriratuko diguna, Jon Alonso jauntxita gurgarria, beraz Jon, egunontan aizunean aurrera. Bai, egunon. Oiz kanpoko protagonismoa dauka gaur, Ogasun Kontseilariak egunkaren berzio digitalean behintzat, berrian eta notiziazen bietan, azalean ageri baita. Mezua argi dago, ez da kezkatu behar. Estatuak eta Nafarroak egiten dituzten kontuak diferenteak izan arren, ez da kezkatu behar. Ez da kezkatu behar, bi kontuok diferenteak izanagatik negatiboak badira ere. Herritarrok oso asumitua daukagu eta ez gara kezkatzen kontu publikoetan europuta bat ez dagoela eta argiago sumatzen dugun arren. Notiziazen eta berrian agertzen diren bi argazkietatik eta kezkatzenen naizen arren, preokupanteagoa iruditu zait berriak dakarrena. Konsejaria hemizikloan dago, baina mugikorra sari daizketan. Hau da, benetan inporta diren gauzak kanpoan gertatzen direla azpimarratu nahiko baligu bezala. Kanpoan, Panaman edo hor nonbait. Egunon pasa. Egunon pasa, Jon, estimatu dago, guk aurrera segituko dugu paseoan, Mikel Bujanda lankidearen eskutik. Egunon, Mikel. Kaixo eta egunon. Beti bezala, albisteak enda dakartzu besapean, nondik zabalduko dugu? Bueno, gaurko egun honek ekarri behar dizkigun gaiak, interes eguneak ugari. Gaurko honetan, egun bakoitzak bereak ekartzen ditu, batzuk errepetitzen dira, besteak berri dira. Gaur esate baterako, eta nik uste gai nagusi izan ditekela. Iruñeko udal batzatik. Aritz Romeo, Edurne Egino, Armando Cuenca. Hiru hauek iragarri dute. Agertuko direla eta zehaztuko dutela ze jokaera plan adostu duten tenis klubaren atzian hor dauden persona hoiekiko eta behaz zehaztapen eta nola jokatuko duten. Gaur prentxan irakurri dugu orube hori garbitzen hasi direla. Bueno, hori da bat, baina problema nagusia da hor dauden personei ze irtenbide proposatzen zaien. Nagusia hori da, baina gaur irakurri dugun horren inguruko albistea hori zen. Bueno, bai, garbiketa da noski, hor dagoen gai eta kontu bat, bueno, ezaguna den bezala, ja hilabeteak badira, gertaera aditzera eman zenetik, problema lehen hautik zegoen, baina ezagutzen eman denetik. Daude hor, eta jite horretako gune gehiago badira Iruñean, aipatzen ez badira ere, balirudike, beste iruzpalau badira, balirudike kokapenak eta urubearen nagusia norden, horrek ere baduela bere garrantzia, bere eragina oihartzu mediatikoan. Sail diferentetatik eta plantamentu interdisziplinar batetik aztertu dute egoera eta saiatzen ari dira hori irtenbide ematen, gizarte arloan, gizartekintzan ari direnetatik hasita eta gero beste arloak dira noski, garbitasuna, segurtasuna eta alakoak, eta gero bestea da zuzenbide arlotik, toki pribatua, publikoa den, bai ez, eta hor, konsiderazio horiek behaz gaur puntu nagusietako bat horixe.
deskuidatu gabe, noski, gaur asteazkena denez, gobernuak bilera egin behar duela, eta beraz horren berri emanen digutela. Parlamentuan lan saio interesgarri, Franco, esate baterako Europako gaiak, eta bi saio diferentetan, dago iragarria Mikel Irujoren agerraldia, lehendabizi harreman instituzionalekiko, hobeki esanen dugu, instituzioekiko eta hiritarrekiko harremanetako batzordean, lehendabizi eta gero gai Europarren ponentziarenean, eta hor, Nafarroko gobernuak Bruselan duen ordezkari delegatua Mikel Irujo beraren azalpenak. Baina gero bada beste lan saio bat, aurki Audientzia Nazionalean epaitu behar dituzten zenbait hiritar agertzekoak baitira euren testigantza ematera. Oraindik ere saio gehiago gaurko arratsean, alde batetik toki administrazioko zuzendariak egin behar duen agerraldia eta bestea Elio Robleda kontuen ganberako buruarena. Eta hemen zuzendu egin behar dugu, esan bai genuen, Elio Robledaren azken agerraldia izanen dela. Ikusirik biharko osoko bilkuran presidente berria hautatu behar dutela erakunde horretarako. Baina zehaztu digute, esan digute, gauza bat dela bihar izendapena egitea, beste bat dela karguaz jabetzea eta artean interinidadean edo jardunean seitu beharko duela Elio Robledak zenbait astetan. Eta hortaz ez da ziurazki azken saio izanen baizik besteren bat. Eta hemen dator kontua, zenbat aldiz agertu ote den Elio Robleda parlamentuan, eta esan digutenez 200 gertu egon litezkela konparezentziak. Askotxo irutu zaigu. Bueno, galdera esanen dizut nondik etorri zen. Dena dela marka hori Mendozak aurki apurtuko du. Mendozarena badugu ja zehaztepenak egin ditugu behar ziren konsultak eta ja 13. agerraldia eduki du. Baina egia da horietariko 2 berak eskatuak izan direla. Orduan ez da beti oposiziotik eta joan arazten dutena, gehienetan ala izaten da, baina berak ere eskatu du pare bat aliz eta orain 3. berak eskatua du, ja, tramitatua dagoen eta pairen ingurukoa berak eskatua da. Hoi zai gaude, ja, oposizioko ez duten eragozpeni jartzen hori, igual, bueno, en fin, hori eta gero, ja, zaztu digute ere, zenbat galderari erantzun behar izan dion, ez ostegunetan, bueno, 2 astetik behin egiten da kontrol saioa, eta hor ere, ja, askotxotan izan ditu interbentzioak, eta 100 gora, ja, idatzirik eman dituen erantzunak. Galdera izan daiteke, uste note dioten tarteri, gero, departamentuan egin beharreko lan egiteko, ez da, zenbaitetan. Bueno, baina hortxe edokate, ez dut esan behar kurruzuifikatua, gurrutziltzatua, ez. Bueno, hortxe, beraz, protagonismoa ematen diote, hori horrela da, batzuk eta bestek. Bueno, hori, eta kontua da, noski, Elio Robledaren marka, Elio Robledak, hau, bestea da, kontuen ganbaran 7 urte egin dituela. Baina egia da ere, lehen garai batean eta kontuen ganbarako presidentaren agerraldia noiz edo noiz eskatzen zela, hola informe beresi batzuk edo interes partikularra zeukatenak, eta orain uste dut jaia sistematikoa izaten dela. Txosten bat egin, udal jakin batez, eta da bestea, ez? Esate batako, udal jakin bati buruz egiten duen informea, gai hori udal horri doakio. Parlamentuan eginkizuna da ere, udalek zer egiten duten, da zer egiten ez duten, hori da beste bat, baina fin. Eta gero bestea ja izan diteke. Berriozarri buruz egin berri du kontuen ganbarak txosten bat, baina ez dakigu, ez dugu uste, honi buruz azalpena eskatu diotenik edo agerraldia. Izan ere kontuen ganbarak, nik uste inoiz egin duen informerik laudagarriena dela, goretsi egiten du Berriozarko udalak egindako gestio ekonomikoa. Publifikazioa zenbait alorretan. Bai, eta aurrezpena eta gestioa. Eta ez kirol zerbitzuena, beste garbik eta zerbitzuena. Orduan, esate du da, goresmen laudorio eta losintxak egiten dizkio, eta igual batek interesa eduki dezake. Alakoak aitzeko. Bueno, parlamentuko lan saio ez ari ginen, baina badira noski gaurko bestelakoak. Bai, parlamentuan izanen de bestea, baina aurrez aurretik diputazioen egonen dena. Zein da, entelekia ote da, arrelarko aingerua... Herriko 12 parlamentariekin horri buruz mintzatuko gara, 10 minutu gara. Bai, baina lehenengo diputazioan du, noski sarrera. Atzo, Iruñeko udaletxan izan zen, da Joseba Asironek gogoratu zuen, nola arrelarko aingerua, Mikel Deuna,
konsideratua dagoen da, ez da oingo kontu aspaldikoa, Euskal Herriko zaindari zaintzaile. Eta gogoratu zituen Goñiko Teodosioren historiak, eta horrek ere Nafarroaren historian duen indarra eta duen balioa. Perspektiba historikoa, Euskal jendearen perspektibatik egin zuen bere mintzaldia, atzo Joseba Asiron alkate jaunak gogoratuz noski udaletxeak ateak beti zabalik dauzkala, baita Alarko aingeruari eta bere eramale direnei ere. Bueno, hau esanik, gaur esan dut Horren inguruan mintzatuko gara, bai. Horixe, galdetu entelekia dela iruditzen ote zaien edo. Bai, saiatuko gara, ea iristen garen puntu horretara. Bai, bueno, horretako nik bakit isildu behar dudala alde laizterren. Bizan ere, badira beste gai eta kontu askotxo interesekoak gaurko egun honetan, txirrindulariak. Leza kaldera iritsiko direla hori bakezu. Euskal Herriko itzulia dela eta... Baina leza horretik ikusi nahi dituenak, Gasteiztik atera eta sakanalde egin behar dute, aldetik aldera eta geho Irutzun lekun berri, Uitzitik leitza eta hor sartuko dira Gipuzko aldean, baina gero berriz aritxulegi eta aginati lesakara sartzeko. Antzerki funtzioa gogoratuko dugu, eta ja aurreratuko dugu artea, izeneko antzerki funtzio honetarako arratsaldeko saioan geure Irrintzi plazan akaso, sarreraren bat edo beste izan dezakegula entzulen artean banatzeko. Baina betire interesa duenak sarrerak ere hartu ditzaken, noski antzerki eskolan gaurko arratsean antzerki aroaren azkeneko saioa da, aurrekoak aste sanduko oporren aurretik egin ziren da orain gelditu da hau. Ospe haundia duen lana da, eta hizkuntza askotan eta mana da, eta orain euskarazko bertsioan arte. Eta ez da izen bate hizkuntza da, baina... Haunitzetan, euskaraz ere, bai. Dozena bat baino gehiago ziren, okerrezpa naiz, buruzari naiz, aurreko edan irakurri nuen, eta asko ziren, bai. Bueno, hemen txutzeko dugu, naiz gaurko egun honek ekartzen dituen bestelako oroitzapen batzuk ere. Badakizu, apirilaren 6 izan zen, aspaldi, 1969an, lergai bat eskutartean zeukatela eztanda egin eta hil ziren Artajo eta Asurmendi. 1969an, akoratu nez lehen Jon Alonsok bere Odei Berdeak liburuan aipatzen du gai hori. Eta Itoizko urtegiko presako kableak badakizu zegunarekin moztu zituzten. Baina niri, bakit esan behar duzuna. Baina zuk badakizu, pentsazu, niri etorri zei lergaien kontu hori, baina fetxa hauetan berean, baina desente urte berandago izan ziren Emiliano Iturri eta Joldirena. Egoera oso beretsutan hil ziren, eta hori ere izan zen oraingo fetxa hauek, apirilaren 5-6 izan zen. Maiatza izan zen Aleman eta Valentziarena, 1982an. Zirkustantzia beretsutan, eskutartean lergaia zeukatela. Baina, oin dela 40 urteko apirila ura bai izan zela latza. Oin dela 40 urte izan zen Segoviako espetxeko iesa. Atzoko egunarekin urte horrenaz. Bai, baina oraintxe gertatu zen Angel Berazadiren hilketa. Orain dela 40 urte izan zen ura ere. Oso momentu gogorrak izan ziren, hori urte batzuk dauzkagunoko gogoan daukagu oso nasia batetik igez eginda zeudelako Segoviatik eta jakina zen hor Auritz eta inguru horretan eta zibiltzala eta bestaldera pasatu nahirik, goratu katalan bat hil zutela tiroz, 3-4 izan ziren hor gordetak gelditu zirenak eta azkenian iritsi ziren, beste guztiak harrapatu ziren. Baina orduan gertatu zen, pentsa nola diren gauzak, Angel Berazadiren baiketa eta hilketa, hor esaten dute bitartekari lana egin zutenak Perturrekin elkartu zirela, Perturrek ja esan zien gaia bere eskutatik kontroletik aparte zegoela, Berazadila agertu zen, eta handik hilabete gutxira, 3 hilabete gutxira, desagertu zena Perturbera izan zen. Eta 76an gero maiatzak karriko digu, datorren hilabetean Montejurrakoak eta 76, dula 40 urteko haiek, benetan, mantxo gogoratzekoak dira, baina,
mugarri bat Euskal Herriko historian. Bai. Ez da horren besteriako izan zen, baina nik ere gogora ekarri nahi nuen bestea, gaurko egunarekin moztu zituztela Itoizko presako eraikuntza lanetako kableak, bai, 20 urte joan zaizkigu dagoeneko, Itoitzekiko solidarioek edo elkartasun taldeko kideek. Ederki bada, bederatzek eta baita hori da, jarraian zerbitzu publikoko informazionea, horren ondotik zer, bada parlamentarien solasaldia gurean. Iria egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Iruñean erroldatutakoek botoa eman dezakete Sanferminetako kartel lehiaketako 8 finalisten artean irabazlea hautatzeko. 0 telefono zenbakira deituta eta pamplona.es webgunean eman daiteke botoa aprilaren 18 arte eta Zibibox aretoetan aprilaren 16 arte. Gaur 7:00 Gazteriaren etxean neska berriak 24 orduz jite elkarteak antolaturiko giza eskubideen eta zinemaren zikloaren barruan, doan aldez aurretik gonbidapena hartuta. Gaur ere 8:00 antzerki aroko azken emanaldia antzerki eskolan Rude Teatroko 35 hizkuntzatara itzulitako Jasmina Reza idazle frantziarraren arte antzeslana taularatuko du euskaraz. Sarrerak 8 euroan 5 ikasleentzat. Informazio gehiago 0 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea. Hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu, ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 948241236. estudiomediconavarro.com. Iturrama Institutua ateak zabalik apirilaren 6an arratsaldeko 5etan Zibibox Iturraman. Helburua institutua ezagutaraztea 2016-2017ko matrikulazioari begira. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua Serafino Labe 16. Informazio gehiago 944-886-5 telefono zenbakian. Aurre inskripzioa egiteko epea apirilaren 11tik 14. Urte osoan, baina bereziki udaberri eta udan, erabili babes eta berme osoa eskaintzen duten eguzkitarako betaurreko graduatuak. Zatoz, Optika Iruñera eta 69 eurotik aurrera eraman zure eguzkitarako betaurrekoak. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4 Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. Carmen Kaleko herriko taberna aste guzia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruña, orain ardo karta berezia. Metrópoli forala.
Parlamentua hitzaren tenploa bada, jarraian Euskal Herria Irratiko estudio nagusi hau elearen baseliza bihurtuko dugu, gurean baititugu jada, gure parlamentarien solasaldiko kidea konparaziora gurera iritsi da, Jokin Kastiella, gero Abaiko parlamentaria, egunon Jokin. Egunon, Fadul. Eta badakizue, zer esaten den politikariek arduratu behar duzuela, herritarrak egiazki arduratzen dituzten kontuez. Beraz, gaur asteko Sanfermietako afixez mintzatuko gara, atzo 8 finalistak aurkeztu zituzten, talendabiziko galdera zuretzako Jokin, horien artean zein duzu nahiago? Ikusi ja ez ditut egin, baina hola gainetik ikusita... Banekien hori aipatuko zenutela eta horregatik sartu... Bakarra ere ez. Bakarra ere ez zaizu gustatzen. Ze diplomatikoa, ez? Bueno, baina ez hori tradizio... Edo etxara bustitzen. Tradizioa da Iruñean, ez? Pixkat egurtzea eta esatea denak oso txarra. Baina hola ikusita agian hori bosgarrena, hor erraldoien irudiak. Niri ere bai, erraldoiena. Musu stylen altzeko... Niri hori txusiena iruditzen zait. Bai? Itxoin, aurkezpena gine ditugu. Bilduko parlamentari Bakartxo Ruiz, mi esker etortzeagatik, zein gustatzen zaizu zuri gehien? Bueno, esan dudan bezala bosgarrena da gutxien gustatzen zaidana. Nau erraldoiak irudikatzen dituena, musuren estiloan, haien artean begirada, lizunak, edo horrelako zerbait ere bada, ez da? Begirada gurutzatuak, badira iradokitzaileak, berragun horrela. Hori gutxien gustatzen zaizuna, gehien gustatzen zaizuna zein? Egia esan bereziki ez zaite bakar bat gustatzen. Bueno, nik uste dute nabarmentzekoa, laugarrena, euskaraz hitz bat daukan hori behintzat berezitasun moduan. Edo bi, ez? Ama maitatu, esan dut, ama hori... Begira, amaren txiki ikusten ari naizen ez orain neukan ikusitare. Baina, bueno, bereziena eta behintzat... Badakizu, ze arrakzio duen arteaz ez dakien edo zein iruindarrek hori ikusita. Nire 5 urteko alabak asko zobeki eginen luke, letra politagoa du eta... Hori da, pixka bat tradizio bihurtu baita alakoak egurtzea. Ama maitatu, genero ikuspegia eta euskara biak, ez? Bai, berezitasun horrekin... Ikuspegia zezentzutan, zen bat garbiketa egingo dituen amak Sanferminetan edo... Naiz sartzen, baina izenburua, orain buruz ez dakit, baina... Ama maite zazu, horrelako zerbait ere badago esan edute, badago hitz joko bat horrekin. Beraz, amak behintzat sartzen ditu, eta enpin, galdera izan daiteke hori, galdera ere izan daiteke, maiatzaren 24an aldaketa gauzatu zen, Iruñeko udaleko aginte taldean aldaketarik somatu alduzue kartel finalistetan. Laura Pérez, ahaldugu Podemoseko parlamentari, ongetorre gurera. Egunon, kaixo, ez dakit aldaketarik somatu dudan, urtero izaten dira antzeko parezido, ez? Baina berez, niri beti iruditzen zaizkit interesgarriak, eta beti bezala ez nuke jakingo zein aukeratu. Ginen duzu, erantzun izanen da, ahaldu guren erantzun prototipikoa, jendeak aukera dezala. Hori da, honek azken finean, erakusten duena da, nola zenbait gauzentzat bai jendeak erabaki dezala beste batzutan ordea. Eta jendeak itxusien hautatzen badu, zein batetan hori gertatu da. Askotan gertatzen da, ez? Jendeari galdetzen diozunean, agian, okertu daiteke, baino nik uste dut gero eta kultura demokratikoa zabaltzen baldin badugu azkenean. Baina behitu, lehenengoa... Zezen Pikasianoa. Pikasianoa gustatu egiten zait, hala ere emakumeren falta, somatzen ditut falta. Emakumeko horrekalarien falta. Zezen Pikasianoa oso originala, uste dut horrelako 500.000, 545, besterik ez dituzte aurkeztu. Zezen Pikasianoa klasikoa da, urtero... Izango da. Bizpairu finalisten artean bat behintzat. Joseba Zeolaza, izquierda, ezkerra, egunon. Zuk zerri dozu. Neri ez zaizkit gustatzen zezenak eta santuak agertzen diren kartelak. Ez zehozer bereziaren gati, baizik eta hori tradizioare apurtzeko momentua denez. Baina zior zaude San Fermin dela, ez dakit Charlie Tximino zaindua ezote den. Kartela ez dakit. Ikusi duzuen bere osoan... Berbada, benetan diotea, beria eta ikusita... Niri gustatzen, Jokinek esan duen bezala, erraldoien kartela, ez dakit puntu simpatikoa duenez, transversala da, guztion artean begiratzen dira, eta betez ere, santua eta zezena ez direlako agertzen, ez? Osongi, inork ez du aipatu lankide batek Korte Inglesen poltsa ditzen duena, zapi irukiekin, iruki gor
gorri eta zuriekin osatua, hor esaten dute bakartxo, 30 segunduz begiratzen baduzu, 30 zentimetroko, ez, ateratzen zaizu Joseba Siron irudimentsiotan. Eta gainera ateratzen horrela, oiu eginez bezala. Bai, horrela zerbait. Originala ere iruditu zait, Bai. Bueno, baina hau azkenean, bai, osongi dago, jendeak aukera dezala, en fin. Kamisetak egiten dira. Osongi dago, baina gero hau azkenean merchandising produktu bat bilakatzeko aukeraketa bat da. Osa, jazta, eta milioiak aterako dira, kamisetetan, eta propaganda egiteko, en fin, garrantzia berezirik ez dio ikusiko dugu aurtengo Sanferminetan. Espero du baiet. Udalaginte talde berria, kastia aukidu, gauzak prestatzeko, bai, ikusiko dugu. Bueno, tira. Gai, nola esan, folkloriko, merchandising gaia dela esan duzuzuk, nik esanen dut folklorikoa dela, eta itzuzen ere folklorearekin, zer ikusia duen gai batekin segituko dugu, folklorearekin, erlijioarekin, tradizioekin, euskaltasunarekin, estatuaren eta elizaren arteko banaketarekin, enpin, adar asko edo harimutur asko dituen, hari mataza da, aipatuko duguna. Izan ere, gaur eguerdiko 12etan, Nafarroko Parlamentura bisita eginen du Aralarko Mikel Deunak, Mikel Goiaingeruak, eta horren inguruan mintzatu nahi dugu zuekin bisita eginen du horretarako aukera eman diotelako UPNren eta Geroa Bairen botoek, Jokin Kastiella. Hori da bai. Guk alde egin genuen bestaguneko mailean. Geroa Bai. Geroa Bai. Bai, baina ez dugu gaizke ikusten, zergatik ez duen etorri behar urtero etorri izan den irudiak parlamentura, are gehiago orain badiogu edonor sartuko dela Nafarroako parlamentuan, edo parlamentu irekia izango dela, eta bueno, ez dugu zentzu nahi ikusten ez, orain parlamentua itxi nahi ezatea Nafarra askorentzat, ze horrela da, hain maitatua izan den irudi horrentzat. Eta gero argudioak ematen dira, askotan erlijio eta estatuaren arteko banaketa hori eman behar izaten. Eta nik uste dut ez dagoela zer ikustegorik Aingeruari harrera egitea, ze horrela izan da ohitura hemen aintzinatik, dela urte askotatik. Bai, eta agian ere ezberdindu beharko genuke zer den laizitatea edo laizismo militante hori ez, eta azkenean kristautasunari egiten zaion sumin hori edo banatzea. Azkenean ikusten ari gara gai honek oso eragin handia edukitzen ari duela edo iskanbila handia sortzen ari duela, eta nire ustez normalentasun askoz handiagoarekin ere tratatu genezaken. Ederki, parlamentura bisita egitearen kontra bozkatu zuen EH Bilduk, baina atzo Goiaingeruak Iruñeko udaletxera bisita egin zuen, eta harrera ofiziala egin zion EH Bilduko alkate Joseba Siron jaunak. Erabili zituen argudioak bere jarrera hori defendatzeko, oraintxe Jokinek erabili dituenen antzekoak, eta beste kontu bat gehitu zuen, arestian aipatzen genuen euskaltasuna, nabarmendu baitzuen Euskal Herriaren zaindaria dela Mikel Deuna. Bai, neu enagoa doz, horrekin, zer duzu esatea? Ni neu enagoa doz. Hori esatea nahi nuen, bai? Bai, ni neu enagoa doz, nik errespetatzen dut, bai alkatearen iritzia, eta bai EH Bilduko udal taldeak hartu duen erabakia. Oraindik ere, eta urterik urte jarraitzen dugu, benetan gai hau, erabat, gai honetan erabaki bat eratuak hartu gabe. Eta hori gertatzen zaigu herrietako prozesioetan, herri bakoitzean, hau da, nik uste dut eremu pribatua, eremu publikoa. Tokian tokiko idiosinkrasia, baten batek dio indiosinkrasia aintzatatu behar dela. Hala da, eta ez gara talde bakarra, uste dut alderdi politikoen artean batzuetan baditugula gai batzuk, eta hemen, eta egia da, ni Jokinekin ados banago zerbaitetan. Aingeruaren kontu honekin guztiarekin egia da, erlijioa zaratago, hainbat jendek sinestu nahi izan ezarren, beste tradizio, beste tal, euskalduntasunaren eta Euskal Herriko ohituren eremu horrekin lotzen duela. Eta hori ere egia da. Eta sinesduna ez den fededuna, ez den hainbat jendek,
tradizio hori baduela. Baina nik uste dut, benetan jo beharko genukela eta urratsak eman, eta alderdi politikoetatik hasita, eta niretik hasita. Uste dut, eztabaida hori, behingoz argitu behar dugula, eta berezteko gai izan behar dugula, eremu pribatua, eta horrek izan behar duen errespetua, alde batetik, eta bestetik instituzio publikoek, eta kargu publikoek, hautetxiek, daukagun papera, eta uste dut bi gauza horiek erabat diferenteak direla. Beste alderdi hori euskaltasunarena nabarmentzeko gustatzen zait, bai, aitortuko du, gustatzen zait gogora ekartzea gertakari bat duela zenbait urtetakoa, Goiaingerua iristen ari zelarik Iruñera eta miserikordia etxeko aingerutxoa musukatzear zelarik Pantxa Navarrete pasatzen handik, haren kotxearekin, eta balazta zapaldu ordez, azeleragailua zapaldu zuen, arrastaka eraman zuen trafikoa nolabait ere moldatzen ari zen udaltzaina, eta hor biztanda etzela izanen Takonera kalean. Takonera kalean, hor boskezillotik urbil, horre nonbait, bai, edo basotxo kaletik urbil, uste dut ala dela izen ofiziala. Bueno, Laura, Goiaingerua gaur parlamentora joanen da egun guerdian, baina han ez da izanen parlamentuko presidente Ainhoa Aznarez, izan ere ikastetxe batera bisita egin behar du, ordu berean, baten batek esan du, aintzata hartuz kargo instituzional bat duela, gehiengoak erabakitakoa onartu beharko lukeela eta bete beharko lukeela, Laura? Bueno, lehenik eta behin esan beharra dago, ez Ainhoa Aznarez, ez Podemos, ez dela horregongo, eta berak azken finean bere papera eta bere paper instituzionala betetzen ari denez gero, aldez aurretik hartutako konpromesuak beteko ditu, besterik gabe, orduan noski onartu egiten dugula gehiengoaren erabakia, baino ez da deus ere eta are gutxiago alako Goiaingeruak parlamentura noiz egiten duen bisita, lehendik ere bazen ekiten, beti egiten baitu Pasko astearen ondoko astearen asteazkenean. Ba, egia esan beharra badut, aitortuko dut, nik ez dakidala, noiz etortzen den, ez dakidan bezala urtero noiz izango den Paskoa. Orduan, hori da gertatzen dena, sinesmenik ez, edo erligiorik, erligioen jarraitzailerik ez garen ontzat, orduan hori ere respetatu beharra dago. Kontua da, instituzionalitatea kasu hontan, zalantzan jartzen duguna gainera, ea horrote egon behar duen, beteko da, geroa bairen partetik, geroa bai baita lehendakari ordea, eta orduan horrek beteko du erakundearen ordezkaritza. Orduan, hori da gure erabakia, eta halako gaietan nik uste dut errespetatu beharra dagoela, zen azken finean, lehen esaten ari zuena Jokine, ez? Tradizio bat dela, parlamentua irekia dela, bai, ados gaude, baino tradizioekin kontuz eta simbolismoek garrantzia handia daukate. Zen, klaro, Elizari eman zaion garrantzia eta papera ikusita, historian zehar, hor ditugu, bihar eztabaidatuko dugu parlamentuan inmatrikulazioen kontua, eta ze hori ere tradizioa izan delako, ez kontuz. Eta tradizioak aldatzeko daude, legearen kontra eta gizartearen kontra baldin badoa eta bakartxok esan bezala, eremu pribatuan geratu behar da norberaren sinesmena kasu honetan, eta orduan gu guztion ordezkariakaren ez gero, hori errespetatu behar da, eta laizitatea da, azken finean, guztion sentimenduak errespetatzeko modu bakarra. Joseba Ezeolaza, Izquierda Ezkerrak bisita honen aurkako ekimen parlamentarioak bultzatu izan ditu aurreko legealdian ere. Elkarretaratzeak egin ditugu pasaden urteetan gainera. Nik, San Miguel Arrako Aralarreri harrera egitea instituzio publiko batean, nik uste dut ez dauka zentzu handirik, ez? Laikotasunak proposatzen duena ez da kristautasunaren aurkako posizioa, baizik eta instituzioen neutraltasuna.
Eta hori argi izan behar dugun, instituzio publikoak neutralak izan behar dira erlijio kontuetan. Eta aldaketa, gure aldaketa, lauron aldaketa ere laikoa izan behar da. Niko hau garbi daukat. Estatu mailan aldaketaren gobernu askok ere garbi daukate. Santiagon, Kadizen, Hueskan argi daukate aldaketa laikoa izan behar dela, eta hemen Nafarroan Berriozarren, Tuteran eta Burlatan ere argi izan dugu laikotasunaren aldeko apustua egon behar dela. Nik ukatzen ditut bi argudioak, ez? Ez da tradizio bat, Jokin. 80ko hamarkadan egindako harrera bat da, ez da tradizio bat. Oain dela 80 urtekoa esan dago duzu, ez? Zemilera etzerun dago 25 balestenak hasi omen zuen. Bai, baina ez... Hori beste afera bat da balestenarekin badugun edo ez horrelako tradizioaren hasiera gerekiko filinik, baina bueno. Ez da tradizio bat Nafarroko parlamentua harrera egitea. Bueno, ez da tradizio bat. Baina ez da tradizioan 80ko hamarkadan egindako usadio bat da. Ez da tradizio bat. Eta nik hori... Baina gurean 2 urte zerrepikatzen bai. 80ko hamarkadatik... Bueno, hori, baina askotan ez da tradizio bat dela, eta nik Laurarekin bat nator, sekulako tradizioak egon dira gure historian zehar eta aldatu izan direnak. Baina hau ez da tradizioa. Hau ez da tradizioa. Eta bestetik, esaten da, euskaltasunaren kontua, bale, bueno, kontu honetan ongi datorkigu argudio hori, eta 5 jagasen prozesioan, zergatik joaten zarete, zergatik joaten da Joseba Ziron prozesio hortara. Hor nun dago euskaltasuna. Askotan, horrela, bueno, argudio... Ze prozesiotara? Bueno, 5 jagasako mezara eta horietara... No, mezara, uste dute, alkateaz dela meza. Bueno, barkatu, Joseba Ziron behar bada ez. Joseba, orduan gauza... Beste zinegotzi batzuk bai joaten dira. Orduan, hor, euskaltasunaren mamia ez da, agertzen edo San Ferminetako prozesioan, ez dago euskaltasunik. Zera, konjunturalki euskaltasunaren kontua eta Euskal Herria ereserkian esaten denez, hori argudio hori erabiltzen da. Baina beste ekitaldi erlijioso batzuetan ez dago euskaltasunik, eta hala ere geroa bai eta beste batzuk joaten dira. Horreko lankide batek esaten zuen, pixka saltsa sartze aldera, Bai, ausartzen dira Mikel Deunaren kontra joatera, baina ez San Ferminen kontra, prozesioaren kontra, bai, baina ero inorkeztu esaten San Fermin festak ez direla, eta izan daitezela iruñeko festak, eta hori ezkara ausartzen, ez? Bai, eskubi zinegotziak txupinazoa bota zuenean, ez zuen esan gora San Fermin. Tani, hori, bitxea festak, izen da adibide hori bera jarri nuen nik. Vale, pues ya está. Nik esaten dudana da, guk laikotasuna proposatzen dugunok ez gara kristautasunaren kontra ari. Eta gainera, aste honetan esaten dut esaldi bat. Kaleetan barna egiten den prozesio hori Iruñeko udaletxeak edo instituzio publikoak lagundu egin behar du. Eta San Ferminetan gertatzen dena, erraldoiak behar baldin badira, txistulariak behar baldin badira, udaltzaingoa behar baldin bada, hori guzti horri lagundu egin behar diogu. Baina kalean, baina bere lekuan. Benetan San Miguel Ararako tokia Nafarroko parlamentua da, benetan tokia da Iruñeko udaletxea, nik uste dut ezetz. Interpelazio zuzenak izan dira Josebaren azken iruzkin honetan, beraz, Jokin Castilla... Nik ez dut elkarbanatzen iritzi hori, kalean izatea edo etxe barruan izatea azken finean bada nabardura bat. Eta nik prozesio bat kalean egin ahal izatea, baina parlamentu barruan era instituzionalean edo ala eskatuta aingerua jaso ahal ez izatea, zitut plano berean ikusten, edo zut ezberdintasun hori ikusten zergatik leku batean bai eta beste leku batetan ez. Tradizioak edo ohiturak, bai, egia da, parlamentua, Nafarroako parlamentua 1979an sortu zenez, eta, Urralbururekin 82an edo noiz izan zen. Hasitzen ez etortzen, bai, ez da 80 urteko ohitura, baizik eta bain dela 30 piko urteko ohitura besterik ez. Baina, bai, ohitura, nire ustez, Nafarroko gizartearen hein handi batek maitatu ere. Eta gero bestalde ere, nire ustez, arazoak eduki izan ohi ditugu gizarte honetan edo beti ere kristautasunarekin lotuta dauden ohitura horiekin. Baina nuka ezina dena da, badugula soziologian, Nafar soziologian, Nafar edo
mendebaldeko soziologia honetan oso posologia kristau handia. Eta ohiturak ere normalean erro horretakoak izan hori dira. Aipatu duzu bost zaurien prozesio hori, begira nik nintzateke udalaren parte hartzearen aurkakoa izango, naiz eta benetan esan kriston txorra da iruditzen zaidan. 1600 urtean izurrite beltz batengatik Kristo salbatzailearen bost zaurien irudi batekin prozesio egin zuten eta kriston txorra iruditzen zait, baina noain dela 416 urtetik egin izan den txorrada hori, begira, igual romantiko bat izango naiz, baina polita iruditzen zait. Kristoren hori berez biraua da, baina kasu honetan nik uste zilegia zela erabiltzea oso egokia baita, bez? Bakartxo, ez dakit erantzun diozun edo zion erantzun Josebari edo... Egia esan baldin badut, eta ez da utzikeria, baina gai hau benetan etzait batera interesatzen. Eta ez da... Entzulei bai, benetan. Badu morbo puntu bat. Bueno, niri morboa, iruditzen zait... Eta sakonean eztabaida interesgarria da. A ber, baina fondora jotzen badugu, baina nik ere aitortu dut, lehenengo interbentzioan aitortu dut. A ber, hemen debatea askoz ere, eztabaida askoz ere sakonagoa da, badago erlijio alde batetik, eremu pribatua eta publikoa bestalde batetik, laizitatea nola ulertzen den, ia ulertzen den, eta hori Josebarekin erabat ados nago, laizitatea ez da kristautasunaren kontrako jarrera bat, baizik eta neutraltasunaren aldeko jarrera bat, baina egia da, eta Nafarroa hontan, eta Jokinek ere esan duen moduan, gure oporraldiak, gure jaiegunak, gure egutegi, lan egutegi osoa antolatua dago sakoneko erlijioan oinarritutako jendarte batean. Eta horrek pizkanaka aldatuz joan behar du. Eta horretan urratsak ere eman beharko genuke. Batzutan aipatzen da, kristauentzat zer den, fededunentzat zer den mingarria. Badago hor, gehiengo bat, fededuna ez dena, gehiengo sozial bat, horrentzat zer da mingarria, zer ez da mingarria. Ni ere, naiz fededuna, baina azte santua datorrenean, nik benetan, ez daukat kultura erlijiosorik, ez dut inoiz erlijiorik eman, eta benetan ez dakit zehazki Pasko eguna bestea, la resurrección bestea. Baina bueno, sare sozialetan eta la resurrección aberri eguna omen da. Atzo jakin izan nuen eta bueno, gratulitzen txundituta. Paskoa igandekoa. Baina beti aberri egunaren Pasko igandea. Aingeruaren bisitaren kontra eta ez dakize eta prozesioen kontra, baina gero aste santuan oporrak. Bestelako porraldirik, ez daukagun neurrian, neuk ere, konstituzio egunean ere, Espainiako konstituzio egunean, Euskal Herriko konstituzio eguna, den egunean zu lasai, abenduaren 6an ez dudala jairik hartuko. Eta batzutan, jai nazionalen, horrelako irizpide nazionalen arabera, o politikoan arabera, konstituzioa ez, baina orduan, eguberrietan ere ez, nola eginen dugu, hori baina hori da. Nabardura txiki bat, esan nahiko nuke. Nik ez dut esaten 5 jagasekoa debekatu izan behar denik. Nik esaten dut, hor, instituzio publikoa eta bere ordezkariak ez dutela parte hartu behar. Horregatik, banatzen dut kalean gertatzen dena, edo elitza batean gertatzen dena, kalea ere guztiona da, ordunik ere hor zalantzak baditut. Eta diru laguntzak ekitaldi kulturalentzat ongi, baino ez, eta nik ez nator bat, prozesioi eta ez dakit, hainbat ekitaldiei diru laguntza behintzat privilegiatua eman behar saionik ere. Zergatik... Eta horrelakoetan asizkero, ez dira sortzen oldarraldia justo kontrakoak, eta ez duzu lortzen bilatzen duzunaren aurkakoa. Bueno, bagian gauzak poliki gamarko dira, lehen Jokinek esan duen bezala badugulako kristautasunaren kriston posologia eta Elizak gaur egun badu kriston indarra, gustatu ala ez, baino aztertu beharko dugu gure memoria historikoan ere zergatik gertatzen den hori. Hau da, duela urte gehiegi, Elizara, mesatara joaten etzena, agian egun batetik bestera desagertu egiten zen. Orduan, gauza horiek ere horren inguruan hausnartu beharko dugu. Gure gai zerrendan, honekin guztiarekin zerikusirik ez duen, edo bai, nondi
ez zaion beste gai bat bagenuen Nafarroako kutxa, esaten nuen edo bai. Gogoan baitut, konparazioan, Nafarroako kutxaren partaide den udal aurrezki kutxak bere garaian Amaia eta Euskaldunak 8. mendean izeneko liburua karrikaratu zuela, hor guziok irakurri genuela, eta hor Mikel Deunak bazuen bere rola. Nola nahi ere, Nafarroko kutxaren inguruko ikerketa batzordearen eraketa azterga izanen da, biharko osoko bilkuran parlamentuan, eta horren garrantziaz galdetu nahiko nizueke, baten batek esan lezake behin aldaketa gauzatu eta gero iraganeko kontuak berreskuratzeak ez duela zentzurik, Jokin? Bai, argi dago, inori ez zaio eskapatzen, azken lehen gintzaldian egin zuten ikerketa batzorde hori hasieratik ia jaio zela edo denok oroitzen dugun, nola izan zen Sergio Saiak buru zuen ikerketa batzorde hori, argi zegoen UPN-en aldetik bere garaian gehiengoa zuenez, ez zegoela inongo borondaterik horrekin jarraitzeko edo alik eta azkarren gaia isteko. Uste dut launkotaren konpromisoa zela Nafarroko kutxaren ikerketa batzorde hori berrirekitzea eta bere garaitik geritu ziren hainbat gai ikertzen jarraitzea eta asko geratu zirela badakigu. Ze hor daude aktak ere eta hor daude oraindikan konparezentzia edo eskaerak egin ez ziren eskaerak hor ditugut, beraz kasua berrirekitzea eta ondorio garbiak irekitzea eta gainera argi dugu ere bere garaian ikertu ez ziren arlo ugari ditugula oraindik konpromisoa zen eta horri ekingo diogu bai. Bi kontu, bakartxo lehendabizikoa Sergio Saias aipatu duerarik, Jokinek zeharka behiratu dizu, baieztapen eskean Sergio Saias kontuetan aditua zu bazina bezala, hemengo lauen artean. Komunikabide askotan ibilizarete elkarrekin, horrek, atentzio eman dit. Beste kontu bat, zer ateratzen alda ikerketa batzorde honetatik? Espero dezagun orain arte ez den ateratzea. Nik uste Jokinek esan duen bezala, aurreko legegintzaldian ireki batez ere, ireki zen, PSN-ek azkenean ontzat eman zuelako, eta bere burua zuritzeko ariketa, azken orduko ariketa moduan egin zen, bazegoen konpromiso bat legegintzaldi honetan jarraitzeko, eta horre beharko dena da, aurreko legegintzaldian lortu izan ezin zena. Informazioa, eta hor gogoratu behar da fundazioa, nik ere Nafarroko kutxaren fundazioa, nork osatzen duen, nork izendatu zituen orain fundazioan ardura daukatenak, eta horiek blokeatu egin dute dozen informazio jasoalizatea. Beraz, nik uste, lehenengo eginkizuna, izan beharko dela, fundazio hori osatzen duen eta trabak besteri jartzen ez duen jende hori, alde batera, ustea, hori bat, eta gero, agerraldi asko izan ziren, gelditu ziren egin gabe, erantzunkizun politikoak behintzat atera gabe, eta hor, lortzeko dagoen informazio horrekin guztiarekin, uste dut, eta ez dakit bide penalak aurrera segitzeko moduko ezer egongo den, zemen tamalez, gauza bada etikoa dena eta bestea legala dena, eta hemen, egun hauetan, Panamako paperekin ere ikusten ari garen bezala, badira, legalak, berez legezkoak diren jarduera batzuk, legezkoak diren bide batzuk, baina horrek ez du esan nahi, ordezkari publikoak diren neurrian, ordezkari publiko horiek ongi jokatu dutenik. Eta hemen, ez dezagun astu, eta nokin amaituko dut, kutxa bat desagertzeko prozesu bat ezari garela. Eta desagertze prozesu horrek kalte haundiak ekarri dizkiola, Nafar ekonomiari eta Nafar jendarteari. Beraz, hor, eta bertan, ordezkari politiko ziren neurrian parte hartzen zutela. Ez beraien ezagutza ekonomikoarengatik, baizik eta ordezkari politikoak zirelako, beraz, erantzukizunak izango dituzte. Laura Perez. Bai, kanen asuntoarekin ikusi izan genuenan, da nola, botere ekonomikoaren eta politikoaren arteko harremana hortzegoela, batzuek beste aldera begiratuz,
gaurko ondorioak, ez? Orduan, bueno, ikerketa batzordea berriro abian jarri barko da, esan zuen bezala, erantzunkizunak eta arduradunak aurkitu alizateko, Komtos Ganbarak dioen bezala informazioa zen eskaintzen, blokeatu egiten zen, eta, honen inguruan ere, hausnarketa bat egin beharko dugu zenbateraino interes publikoa duen informazio guzti hori, zergatik ez, legez eta derrigorrez ez den eskaintzen parlamentuari, eta ea ondorio zerbait aurkitzen dugun, eta arduradunak eta erantzunkizunak eskatzen alditugun. Nahikoa ados zaudeten gaietan azkena izatea, ez da inondik inora abantaia Joseba, beste batean, ordenua beste modu batean antolatuko. Lasai. Bueno, gauza bat da ardura penalak eta besteak ardura politikoak, eta ni bakartzurekin bat nator. Kasu honetan eta momentu honetan ardura politikoen inguruan egin behar dugu eztabaida eta hausnarketa. Kontutan hartuz gainera tokiko ekonomia sostengatzeko eta suspertzeko instrumentua desagertu egin dutelako. Eta hau da, etzako larriena, hemen Nafarroko ekonomia sustatzeko instrumentua desagertu dela. Eta bestetik, hirugarrenik, mito bat ere desagertu da, ez? Beti esan digute eskuinekoak eta upenekoek hobeto kudeatzen zutela gauzak, ez? Eskertiarrak baino, ez? Beti esaten dute, ez? Guk hobeto egiten ditugu gauza ekonomikoak, hobeto kudeatzen ditugu instrumentu fiskalak, hobeto egiten ditugu politika ekonomikoak, eta kasu honetan adibide ikaragarria daukagu hori noaitere deusestatzeko, ez? Askotan eskubiak ez duelako guztion gauzak hobeto kudeatzen. Arrunt ongi, Bakartxorruizek arestian esan du Mikel Aingeruaren gaiak asko aspertzen zuela, eta kaso izan. Ez du esan aspertzen, gaiak nire iritzi propioa. Beti folioa daukazu, normalean oharrak hartzen dituzu, eta gaur oharrak ez, gaur marrazkiz, bai, gero bideo ikusten albaita YouTubeen. Baina, ez gaizkia, nik ulertzen dut, gaurko. Ez boikoteatu Juan Cruzen gai ordena. Ulertzen dut gaurko gaian, eta prensa idatziak ere jasotzen duen moduan, eta egia da, kazetarien aldetik, kazetarien aldetik, iruditzen zai jendartearen aldetik, baino interes gehiago. Adierazten duzuela edo medioen aldetik. Baina ni neu, eta esan dute, ez da utzikeria, baina ni neu, gai honek, Ez zaitu pizten, zenau pizten. Bueno, dena dela, WhatsApp talde bat badaukagu, eta gaiak proposatzen aldituzu, hori ere bidezkoa da, eta zilegia da. Beraz, solasaldi parlamentarioa ez, parlamentarien batzarra deituko dugu, da, asamblea da, hemendik, Hobeda batzarra. De dio. Joseba, vale, hori ere aintzate hartuko dugu. Bueno, bada Esker Mila, Jokin Castilla, Bakartxo Ruiz, Laura Pérez eta Joseba Zolaza, gure parlamentarien solasaldi honetara hurbiltzeagatik, eta entzule jaunandere maiteok badakizue, zerran datorren orain, jarraian albiste emankizun jaburra, Euskadi Irratiko lankideen eskutik, eta horren ondotik zer, bada Metropoli Foral gehiago, Peio Arginaren handiarekin. Amarrak dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, Eusko Jaurlaritza uste du Arcelorren Zumarragako lantegia bideragarria dela eta lanpostu guztia eustaren alde egingo du. Arantxa Tapia, lehiakortasun sailburuak, Euskadi Irratiko faktorian ordea adirazi du enpresari dagokiola lehendabiziko urratsa ematea. Jon Aizpurua, egunon. Egunon, alaxe da Arantxa Tapia sailburuak adirazi duenez, Jaurlaritzaren helburua da Zumarragako lantegian lanpostu guztiei eustea, eta uste du hori posible dela baldinetan lehenbizi enpresak berak bideragarritasun plana aurkezten baldin badu. Hortik aurrera Jaurlaritza laguntzeko prest dago, baina
baita produktu berriak egiteko, ikerketarako, makinak berritzeko edota formakuntzarako laguntzak emanez. Hala ere, beti Arcelor enpresaren implikazioa eskatu du Arantxa Tapiak. Proposatzen duguna da, egin dezatela bideragarritasun plan bat. Eta gu Jaurlaritza bezala implikatuko gea eta inbertsioiek aurrera eramaten lagunduko dugu. Enpresa implikatze baldin bada, gu implikatzen gera. Baina noski, enpresa pribatua izanikan beraiek ere aurrera pausa eman behar dute. Eta noski guzti horrei formakuntza gehitu behartzaio eta horrere laguntzeko prest gaude. Tapia sailburuak uste duenez, negoziatzeko borondatea badute alde guztiek eta orain negoziak eta horiek amaiera ona izatea da helburua. Madrilgo Kongresuan Mariano Rajoy Espainiako gobernuko presidentea azalpenak ematen ari de Europar Batasunak eta Turkiak errefuxiatuei buruz sinatu zuten akordioaz. Berak eskatuta egiten ari den agerraldian, Rajoyk esan du akordioaren ondorioz Europara sartu nahi duten errefuxiatuek ez dutela euren bizia arriskatuko. Xiker Esnal, egunon. Egunon, Rajoyk adierazi du Espainiak 3 oinarri irmo defendatu dituela. Errefuxiatuak ez itzultzea Europara iritsi eta berehala, taldeka itzultzea debekatzea eta asilo eskaerak banan-bana aztertzea. Jarduneko presidenteak azpimarratu du Turkiarekin egindako akordioak errefuxiatuen bizitza babestu eta Europara sartu ahal izateko legezko bidea bermatzen dituela. De manera primordial, evitar la pérdida de vidas humanas disuadiendo a las personas. Akordioaren helburu nagusiak pertsonen heriotza saiestea, pertsonen salerosketan aritzen diren mafien kontra egitea eta behar handiena duten pertsonei legezko bide segurua albidetzea izan direla esan du Rajoyk. Era berean, onartu zen adierazpenaren aurretik aurkeztutako testua baztertu egin zuela jakinarazi du, ez zuelako idatziz jasotzen pertsonak taldeka itzultzeko debekua. Aldaketa hori eginda, adierazpena babestu egin zuela azaldu du, parlamentuak aho batez onartutakoa betez. Eta Kongresuko pasillotan hitz egin berri du Juan Carlos Girauta, Ciudadanosen Kongresuko bozeramaleak. PSOE, Ciudadanos eta Podemosek egingo duten bileraren bezperan, Girautak berretsi du Podemosi, PSOE eta Ciudadanosek egindako akordioaren aldeko botoa eskatuko diotela. El acuerdo es que vote sí a un gobierno PSOE-Ciudadanos que aplique el acuerdo PSOE-Ciudadanos durante toda la Girautak zehaztu du ez duela PSOE-rekin gobernuaren osaketa zitzegin eta ez duela ministeriorik eskatu, hori etorriko da, Podemosek aldeko botoa ematen badu. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan erreferentzia politikoa gaur, Iñigo Urkullu lehendakariak bere agintaldiaz egingo duen balantzea. Gasteiz, Asun Arozena, egunon. Egunon, 2 ordu barrurako dago hitzordua hemen jarrita lehendakaritzan, Jaurlaritzako 200 goi kargu eta sailburuen aurrean agertuko da lehendakaria. Datuak mai gainean jarrita, txosten zabal batekin legealdian martxan jarritako ekimenen betetze mailaren berri emanaz. 2013ko apirilaren 9an 1000 eguneko programa aurkeztu zuen Iñigo Urkullu lehendakariak eta esan bezala horren balantzea egingo du gaur. Hauteskunde autonomikoetarako datarik jarri gabe oraingoz, printzipioz legealdia agortzeko borondatearekin lehendakariak berak azken aldian azpimarratu duenez. Errepideetan, ez da orain bestelako eragozpenik segurtasun sailean esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera odeitza izango dugu gaur ere, baina tarteka urdinguneak irekiko dira. Euri egin lezake bai, baina ez askorik, baina azkeneko ordutan odeiak trinkotu eta euria sarriago egingo du. Iparraldeko haizea ibiliko da, biziago arratsaldean eta hala ere temperatura pare bat gradu jaitsiko da. Goizeko 11etan izango da, urrengo albiste emankizun hemen Euskadi Irratian eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eu satarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia. Albistearen arian. Euskal Herria Irratia. Atzo, gaur eta beti, zuen baimenarekin. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu ongi elikatuz. Informazioa 659 155 835 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskara zatendituko zaitugu. Bainez dekorazioan toldoak, eltxosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña.
Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Burlata. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze-lanak. Imprenta laesterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150% deskontuarekin. Metrópoli Forala. Goizeko 10 eta 8 minutu dira entzule, berriz ere txandartu da Iruñeko irrintzi dorretik Euskal Herria Irratia.eus, FM-ko 91.4 amaikak bitartean Metropoli Forala zeharkatzen jarraituko dugu, hainbat lagun ondoan ditugula, esate baterako azken egunetako argazki zenbait aukeratuko dizkigu tertulia grafikoan, Xavier Santamaria gure begi kritikoak, Batirtze Kabello irakaslea, Unzue herriko bizilaguna Grezian izan da azken asteotan, eta ez atzera ez aurrera gelditua diren errefuxiatuak laguntzen, bertan ikusitakoa kontatzera etorriko zaigu gero. Asier Larretxea poeta bastandarrak idatziko du gaurko mikro ipuina, eta asteburuari begira ere jarriko gara, datorren asteburuan autobus geltoki zaharrean azoka solidarioa antolatu baitu Reas, ekonomia alternatiboaren sareak, David Garnatxok emanen dizkigu xetasun guztiak amaikak jo aurretik horiexek gure proposamenak, eta segidan iritzaren tartea zabalduko dugu. Ariaz bestaldean daukagun lagunarekin minutu bateko manifestua entzuteragoaz. Asier Azpilikueta, egunon. Egunon. Eta nahi duzunean aurrera. Bai. Aitatxi eta amatxi tipulatxoen kontuak entzunen ditugu gaur, solidarioek itoizko kableak moztu zituztela 20 urte bete diren honetan. Enaiz ni izanen egun hartan zertan enbilen gogoraraziko dizuena. Ezta ere ekintza hark gu guzion bihotzak nola goratu zituen oroitaraziko dizuena. Ez? Halako ausardien efemeriek ezkortasuna gaurkotzen diate. Niretako pesimismoa dakarte besapean. Itoitz izan zen Euskal Herriko azken borroka ekologista handia. Eta galdu genuenez. Eta ordutik, Nafarroko mugimendu ekologista, inoiz halakorik existitu izan bada, burua ezin altxa dabil. Aimertzerako, ezkerreko alderdien hiztegietatik ekologismo edo antidesarrollismo hitzak desagertu egin baitira. Ea, suta gar pixka bat, mesez. Zutagar Ibartarrak entzuten ari gara, hain zuzen ere zer da entzuten ari garena?
Asier? Rotaflesa Garrasika. Rotaflesa Garrasika. Ekintza haren oroimenez edo egin zuten kanta benetan politan niretako. Asier Azpilikueta, mila esker, nahi duzun arte ongi izan. Agur. Metrópoli Forala. Azken egunotako argazki zenbait aukeratuko ditugu segidan tertulia grafikoan Xabier Santamaria gure begi kritikoaren eskutik. Egunon eta ongi etorri? Egunon zuei ere. Eta irudi bat ez, 8 irudi bat batean begi aurrean ikusi ditugunak gaurko periodikoen egunkarien azaletan San Ferminetako kartelak ditugu eta hori esek aztertzera joko dugu lehenik eta behin lehenengo argazkia ikusteragoaz. 2016ko San Ferminak iragarditzaketen 8 afixak aurkeztu dituzte, iruindarrek apirilaren 18 arte bozka dezakete nahiago dutenaren alde, interneten bidez egin daiteke, eta aldaketa handirik ez dago, ez kolore, forma eta motiboetan 8 afixak, humorez, tarteka ere. Zer iruditu zaizu? Ez dakit 8 afixa horiek irudi batean laburbildu daitezkeen, Xabier? Bueno, atzo, erran behar du lehen eta behin, atzo kondestablen egondu nintzen arratsaldean eta aukera izan du nuen 8 txartelak ikusteko. Antziren zintzilka edo etxatxi eta hor lehenbiziko aretoan. Eta orduan gelditu nintzen, begira poliki-poliki banan-banan, beti ere, olako kartelak ikusten direnean, gelditzen zara pixka bat harritua, ezta? Ez dakit nik, adibidez, nire kasuan, aitortu behar dut, zigaren kartelak maite ditu hola, ezta? Eta orduan hemen olako antzikan ezin da aurkitu, ezta? Baina ere, hor badire zer komentario egiten aldirenak. Adibidez, lehenbiziko da, zezen bat agertzen dana, zezena du izena, Picasso tipokoa ikusten du dela, ezta nonbaiko ikusten dira korrikalari batzuk daudela hor marraztuta bere gorputzen barrenean, eta zezena badago, guri begira, ezta ematen du ateratzen ari dela txarteletikan guregana, ezta. Bueno, impactantea da pixka bat, bada irudi baski orekatua, eta ikusten baldin bada bere tamainan, oraindikan ere ikusten da behar bada politago, hemen egunkarien ikusten du bazkiz txiki, ezta? Dena den, kobazulo batetik ateratako piktograma bat ematen du ere. Bai, igual, kobazulo batetik, edo igual, Teseoren laberintotik ateratako minotauro, edo auskalo olakoren bat, ezta? Bueno, zezenak protagonista ez bakarrik afixa batean, ezta? Beste batean ere. Bigarrenean ere, Xuri Beltz izeneko horretan ere, Xexena ikusten da, Xexenaen adarrak eta muturra edo baiarri, edo zer den F bat egiten du, nola bai? Eta gero, ikusten da S bat osatua xuriz, kolorea, lengua zen beltza, eta errantzidaten hori zera korrikalari bat, edo baitere korrikalaren hankak osatzen zutela S hori, bien artean FS, San Fermin edo lako piktograma, lako gauza egiten dutela, ezta? Bueno, txuri beltz, eta hori ikusten da, kolore hori agertzen dira. Gero beste beitan, santua ere agertzen da. Bai, lehenbizikoan los colores de la fiesta, hori agertzen da San Fermin, aski modu normalean, ezta? Baitere hori bere bakulo eta dena,
Eta bigarrenean berriz, pues badago simplifikatuago, ezta, edo simplifikatuago edo komplikatuago behar bada, ezta, hor agertzen da bere gorputzen gainean, entzierroko ibilbidea, zezen plaza, eta, en fin, ikusten da, eta, ez da egite, begikolpez polita egiten da irudia, ez da, bueno, hor dago, ez da. Beste batean erreginak ikus daitezke. Bai, eta hori da klasikoena behar bada marrazkiai begira, ez da, lau erreginak ikusten dira, lau erregin erraldoiak. Eta reinas du izena, txartel horrek. Konparsan esan dute, konparsan ez, atzo, maian zeudenak esan zuten, artistak esan zuten, berdintasunaren aldeko aldarri bat izan dela hau. Bueno, aldarri bat... Konparsako lau erreginak hautatzen. Bai, errebindikazio hori edo solako aldarri hori, ni, bueno, neurri batean ikustu dut ados nagola horrekin, aldarri horrekin, ez da, nik uste dut emakumea baztertua ikusten danean, beti ere horren kontra egin behar da, baztertze horren kontra. Duela gutxi hil zen arkitekta famatu bat, nik uste dut, Zaha Hadid, eta nik uste dut, kasu honetan, emakume talentu handikoa, arkitekturan ibilitako eta goi mailako moduan ibilia, eta hori marginatu izango zen, ere bazizuen adibidez konkurso bat, nik uste dut galesen izan duzela, hor opera bat, eta naiz eta lehenbiziko gelditu gero Foster arkitekto gizonari eman zioten, eta horako gauzak ikusten dira, ezta? Halere, hala ikusi eta hemen errebindikazio hori, gelditzen naiz pixka bat, impresionietako da penari. Horri, erregen falta dauzkat, ezta? Ni pentsate dut, Adea Morenak egin zuenean olako konparsa edo asmatu zuenean olako irudiak, asmatu zuela eta beltzak hartzen dira, emakumeak hartzen dira, New Yorken ibili ziretikan, peldurra zen bi beltz izatekotan, edo izateagatik behar bada istilok sortzen altzituela, eta hemen hori dola 200 urte sorturiko gauza horretan ez da izan. Eta behar bada, uste dut ez dela toki aproposena olako remikazio egiteko, kontutan hartuta baita ere, gaur egun edo inpen nire ikuspuntutik nik ez dut ikusten emakumearen imaginazio hori bestan. Nik bestan ikuste ditut gizonak eta emakumeak berdin, eta nez eta Lexakako San Ferminak ere han ospatu, eta gure amatxi hanbete txukaldean ibili, erraten badigu gure amatxiri handikan ateratzea, hasta ekit zebestara egitera, ez bortza zerez ganiuke lortuko, ze berak nahi duena eginda egiten duena. Bueno, San Ferminetan berdintasuna behar dela, hori begibistakoa da, sarritan festan gertatzen direnak ikusita, ezta? Dena den, zuk esaten duzu, agian modurik egokiena, ez dela konparsako figura hauen bitartez, hor konparsan berdintasuna lortuta zegoelako nolabait esateko. Hain zuzen ere, errebindikazioak igual, ez dakit egin behar dire, behar den tokian, ez da oso aproposan, ni gogan daukata adibidez balengo urte batean, hartu genuela institutuan olako egoberritan, felicitazio bat, eta hor idatzia zuten nire aitaren eta amaren etxea defendituko dut. Beraz zuzen duzioten Arestiri, ez da? Baina behar bada kontutan hartu gabe, Arestik hain zuzen ere nire aitaren etxea idatzi zulakoz, marraztekotan edo azpi marraztekotan, ez zela ibili behar ordurartio bezala, ai amalurra, ai negarrez eta hola, baizik eta gizonezko jarrera patu bartzela, eta gainera kokatzen badugu poema bere momentu historikoan ulertuko dugu zergatik, ez da? Beraz, zuzenketa horiek egitea, hori gauza ez dela egokia, ez da? Ala nola hemen ez dut ikusten egokitasun hori, ez da? Bueno, bestelako kartelak ere, aipatu nahi zenituen, ez da? 8 direlako guztira, gainetik bada ere, ziztu bizian. Bai, bueno, hor bada bat, hemen pañoletaz, hori ikusten dira, horako, ez da egite, irukia, gorri eta txuri, nila lehenbiziko presioa ikustean, ikusten nuen Casa Sanzena. Baina, bueno, ez dakit, Casa Sanzena dakizu dela, erregistroen tapa bat, ez da? Alere, erranuke, Casa Sanzenan berizten aldirela kuboak eta erromboak, eta hexagonoak, eta modu ezberdinetan, aski polita dela, ez da? Hemen impresionazta txarra, ez da? Baina, bueno, gelditzen zait pixka bat, ez dakit. Oso geometrikoa, ez da? Geometriko, eta simple, ez da desatsegina, eta gainera gorri eta txuria polita izaten alda, eta hola ikusten alda, ez da? Baina, ezin dute bitatu Casa Sanzena irakurtzea horraz pilin, ez da? Bueno, beste afixa batean, aurrak eta umeak festarekin lotzeko aukera baliatu nahi izan dutela, esan dute epai maikoak, ez da? Eta hori da San Marrazki. Bueno, joko erreza, ez da? San Marrazkin. San Marrazkin. Esanen dugu.
Samarrazkin. Samarrazkin, Fermin kendu dugu, San ez da? Bueno, eta hortxe komiki figurak, eta... Bai, bueno, hor agertzen da San Fermin, 3 lerrotan San Fermin, eta gero tartean, ikusten da, pues, ematen duena izatea, pues, ez dakit, horren marrazkitxo batzuk, edo la, pues, gazta pixkan hasi, ematen du pixkat orbantxo batzuk, ez da? Hor dago, San Fermin izena, ez da? Hor da. Eta gero, letrak bakarrik biltzen dituen, beste afixa bat ere badago, ama maitatu. Hori da mezua, hori da bertan idatzita dauden bi hitzak. Hain zuzen ere, bai, hor ikusten da, eta hor ikusten da horri bat, non letra larritan, San Fermin, 2016 barkatu, eta bueno, Julio, Estalia, ez dakit zer, ematen du dela solako dokumentu bat, edo afixa edo lako bat, eta ematen du ume batek idatzi duela aurran letra delakoz, ama, letra txikiz goian, eta maitatu letra larriz edo handiz behan, ez da? Bueno, idea da, nonbait ere errebindikazio, ez da? Badakigu, megaraian, amen lanak ezin direla ekidin, ez da? Ameak beti bil behar dute, pues, umen gainean, arropa zaintzen, ez dakiz ere amaten, gero otortua kontutan hartzen, gero erraldoiak ikustera eramaten, eta barka, ume txikiak giren bitartio, pues, aman papera oso handia da, baina gaur egun ikustu dut aitana ere antzekoa dela, ez dakit. Nahi baduzu Panama aldera joko dugu. Salto handia, bai. Beraz, bestelako irudiak ikustera goaz, gure tertulia grafikoan, 2. argazkia. Bueno, eta dirudunen atzeko atea, ez da? Fortunak ezkutatzeko erabiltzen diren sozietate sare konplexuak azelaratu ditu Panamako abokatu langela batetik filtratu den barne dokumentazioak, ez da? Eta atzo bertan Islandiako presidenteak dimisioa eman zuen, eta argazki bat ekarri didazu Mossack Fonseca abokatu taldeak Panamako hiriburuan duen egoitzaren sarbide nagusiarena, eta hortxe dorre izugarriak ikusten dira, kristalezkoak, baina kristal horiek ez dira oso gardenak, Xabi. Transparentzia ibiltzen baldin badugu pixka gure gogoan, ikuste dut, kristal horretan hori berezten bada ere, gero hor barrenean ibiltzen dena oso izkutua gelitzen dela, eta arki lardaskatu, beraz, ez dakit simbolo egokia den barrukoa adierazteko edo baita ere islatzeko, ezta? Hor ikusten da, olako dorre handia, eta hartzuko bagenio, olako dorreari monumentuaren, ez dakit, izaera dola, zen olako monumentu litzake, monumentu zeri egin diogu, kapitalismoari, neoliberalismoari, laporretari, ez dakigu, ez da olako gauza gertatzen dira, eta gelditzen gara zur eta lur egunen, ez dakit. Bueno, okerraritu dira ere bankian, eta dorre okerrak zituzten, ez da? Bai, baita ere. Horren nahiko zuzen eginda zegoen, ez da? Geometria. Bai, geometrikoki, bai, hor okerreta bar, ez da? Dena dela, txantxa egiten badugu ere, hor oso gauza triste eta larria da, ez da? Ikusten zen olako dirutzak ibiltzen diren hor izkutuan, eta diru horiek beste tokitan ibili behar ziren, ez da? Hemen, estimazio bat egin dela irakurtzen dut, eta aipatzen da, $8 billion ibiltzen direla olako asoziazioetan, olako bankuetxetan, edo olako enpresetan, ez da? Zu matematikaria zara, zenbat diru da hori? Ezin dugu imaginatu, 8 bilioi aipatzen baldin badugu, zenbakiari begira geditzen gara zur eta lur, baina, bueno, konparazionia erraten da, dela, pues, Estatu Espainiarraren, barne produktu gordinaren 5 aldiz edo 5 edo gehiago. Berdin gelditu naiz. Bueno, pues kristona hitz batez errategotan, ez da? Bai, orduan, baina oso tristea da, gaur suposatzen delako, 180 milioi urtean gelditzen da hor ingresatu gabe, pues, noski, zergak eta horako servizio publikoetan ibila izateko, ez bere baizetan eta bar, orduan hori da dirua izkutatzea, eta gaina hori jendeak egiten du lasai eta inongo problemari gabe, ez da? Eta gainera legearen barruan sarritan. Claro, hori da, hemen berezi behar dugu zer den legea, zer den etika, zer den ez dakit. Erratu dut ez dela berezi behar, ez da? Ni behin aditu nion Aladino Kolini, Urralbururen garaia. Ez gara, edo ez dugu sartu behar sorginen eizean, ez dugu etika aipatu behar. Berari aipatzean aditu nion lebiziko aldia, ez da? Urralbururen garaian zen hori, ez da? Eta bain ere, badirudi politikarik berezin dutela arront
etika, alde batetikan, eta legea, edo beste aldetikan. Legalki jokatzen dute, ez etikoki nolaz ere, argi dago, ezta? Eta orduan, alere, zenbaitokitan, badirudi nolabaiteko lotxa gelditu zaiela barruan, adibidez, ikusten dugu, Reykjaviken orain lehenbiziko ministereria, 2 egunetan dimisioa aurkeztu du horrek, manifestazio bat eta protesta bat jendeak egin zuelako haren kontra, bera agertzen dalako papero intartean, ezta? Sigmundur Gunnlaugsson, hori da bere izena, gobernuburua, parlamentua desegin eta bozak aurreratzeko eskatu du. Nahi duzu leitzaldera egitea? Gurera etorriko zara. Batxin saltoaren egiten dugu, saltutxo bat, leitzaldera. 3. argazkia ikustera goaz. Espainiako armadak leitza okupatu duela, salatu du bertako udalak, Mikel Zabaleta alkateak jakinarazi du inolako jakinarazpenik egin gabe eta baimenak eskatu gabe egin dituztela maniobra militarrak herrian, ezta? Eta horrek, herritarren artean ongieza eragin duela eta irudiak militarrak ikusten dira, irudi horretan, argazki horretan, Maider Carrere bertako bizilagun batek egin ditu, Leiotik ez da oso argazki ona, gaurko berrian ikusi dugu, eta atzo Twitterren bitartez ere, Maider Carrerek egindako argazki hau, kamioitik jeisten ikusten dira soldadoak, beste garai batekoak ematen dute argazki hauek, baina urte oro horrelako provokazioak gertatzen dira, ez da, Xavier? Bueno, pues ala dirudi, triste bada ere, ez da hemen argazki hau begiratuta, ematen du okupazio militar bat dela, holako herri lasai batean. 36koa, ez? 36ko irudia ematen du honek, ez da, txurita bez gainea, ez da, hemen fotokopian, ez da. Ez dakit, hori gauza ikaragarria da, ez da. Inongo abisori gabe, inongo motibori gabe, inongo, ez dakit, justifikaziori gabe, militarrak bere, ez dakit, bere tresneria guztiarekin sartzea olako herri lasai batean, horrek ez du izenik. Zer dela eta egiten dira olako disparateak? Galdera hor gairean gelditzen da, baina nik ezin dute erantzun eman, ez da? Gogoan daukatu hain, gaintzuzen ere gaur, badugula, Vuelta al País Vasco delako hori martxan, gaur ati dira Gazteiztikan, elmuga dute Lesakan, tartean Leitzan barna pasatu behar dute. Eta bi gauza horiek bildu behar ditugu, pensatu dute, País Basko izena baldin bada, Nafarra sartzen badugu hor, olako, ez dakit, olako proba deportiba batean, sartuko ditugu gure kamionak hor, baina olako mekerietan ibiltzen alda mundu honetan, ez dakit, harrigarria da, ez da? Harrigarria eta penagarria aldi berean, ez da? Ez dakit, argazki hori babestuko oteluketen gure urrengo protagonistak, nik uste dut, baietz, Madril aldera goaz. Mariano Rajoy, Jose María Aznar eta Vargas Llosa ikusten dira argazki berean eta haien artean zer tentsioa. Bai, hori da, eske hain zuzen ere argazki hau nik ikusi nuelikan, bezperako egunean, aditu nuen hor 24 horas derako programa horretan, piztu nuen telebisoria eta hain Vargas Llosa zegoen bere diskursoan, gizon elederra da. Omenaldi batean. 80 urte egin ditu, eta badirudi, pues hor, instituto edo seminario Vargas Llosa egin zuten, eta ez dakit askatasuna, ideak, eta... Fundación Internacional de la Libertad. Eta Amerika etxean uste dute egin zutela, ez da? Hor bat zirela, pues horlako presidente batzuk, haintartean baita ere, pues presidente zana Aznar, eta guain funtzioan dagoena Rajoy, ez da? Deskribatu dezagun argazkia. Rajoy lurrera begira, ageri da? Bai, Rajoy zailena izanen da, ze argazkia, eske, Rajoy horrek beti ere badu olako jarrera harrigarria, ez da? Ez dakigu nondik nola daujan, galegoa da, ez da, gallegoa da, baina, gora edo bera edo gelditua dago, ez da? Zer dabil bere buruan, ez da? Ez dago garbi, ez da? Hor dago, defensan bezala, eskua pixka bat igota, hola, begirada behan. Bueno, baina aurretik nor pasatzen ari zaion ikusita, nik uste dut... Oso diferentzia. Oberena dela bera begiratzea, ez da? Defensan pixka bat egon badare, ez da? Aurrean nor duelako? Aurrean badu hor Aznar, eta Aznarren martxa arrond militarra da, ez da? Serio, eta eskuak tente. Eta muturra okertuta. Baina betiko moduan, eta hor ikusten duguna da gizon bat oso seguro bere konbizioetan. Tipo hau seguro dago, ez da falso.
Hala nola bertzea aski falso ikusten da, edo ez dakigu, hau ez da falso, hau da disparate bat, ez da? Hau da elementu bat ikaragarri. Baina erresuminduta, ez da? Erresuminduta, baina eske hori da adierazi behar duena, eta adieraziko duena gero, ikusten baldin badugu gero ze pasatu zen, ez da? Berak eran zuen, hain zuzen ere, Partido Popularrak egin behar zuela berritu, aurpegi berriak atibi beharra, beste irudi ban bartzala, eta hori Rajoyen kontra, joan, usten zuzen, ez da? Eta gero baita ere, sartu zen ja internazional mailan, ez da, Obamaren kontra eran zuen, aski laitzela edo lako zozera ipatu zuen, eta lehen, beraiek asiriko bide gogorra, eta hola, gerra bidea, gelditu azela pixka bat baztertua, eta guain ditugu olako disbatek eta olako desastreak, olako utzikeriaren ondorio direla, olako izan duzen bere mezua, ez da? Eta sinistuta gaina. Eta Vargas Llosa, urrengo protagonista, soy consciente que estima su verso, además. Bueno, nik aditu nuelikan elederra da gizona, eta berak gaina, bere diskursoa eta aznarrena, nik uste dut, hildo beretikan joan zirela. Ziren, berak erran zuen, edo nik aditu nion, hasia zen ja bere diskursoa, eta berak erratzen zuen, forma beharrezkoa zela demokrazia babesteko. Demokrazia forman falta zebilela, nik ez dakiz zehazki, berak zehaztu zuen pixka bat, erranez, behar bada, ideak eta hola, konformatu inbertzirela, forma ez zela bakarrikan ezagarri bat literatura izeokiona, baita ere politikan oso importantea zela, eta gero ni pensatu nuen ez dute zuen izanen are, falta edo galtzen direla formak parlamentotan eta hola, batutan ikusten diren olako jarrerak eta olako esaerak eta olako zakarreriak eta hola, berak nik uste dut horrerik zeuki hola, ezta? Baita ere erran zuen, noski, aipatu zuen, eta hori kuriosoa, ustelkeria, korrupzioa, zela oso etxai ikaragarria gaur egun, Europan eta Estatu Batuetan ere bai, eta oso lasai, gelditu zen hori arraten. Hemen irudiari begira, eta pentsatzen badugu zer erran zuen, zenbat aldi politak edo izpolitak bota zituen eta hola, eta hemen ikusten badugu irudia, eta nortzuekin ibiltzen dan, eta olako ustelkeria aipatuta gero, guk ontzat hartuko genuke esaldi topiko gure, ezta? Irudi batek mila itzen aina benpen balio duela, ezta? Irudi horren atzean, eta irakurri duzun azkeneko liburua, Vargas Llosarena, zen izan da? Bueno, azkenekoa izan duzan, duela urte batzuk, el sueño del Celta, uste dut, ezta? Eta oso liburu interesgarri dut zaidan, nik uste kritika ez zela izan horren hildotikan beti, ez da, beste batzuk beste gauzan esperantzagoan, erdi kronika da, kronika fantastiko, kronika literario, kronika fikziozkoa, baina ere, aurkezten duen personaia ikargarria da, eta nola sesalaketak egin zituen, Kongon, lehenbizigo gero Perun ere bai, antzekoa ziren, ematen ziren tratabideak zibilizazioa zer zenan, zen nolako basatia ziren, ara joan ziren mundu zibilizatuan abaitutakoak, ezta? Eta, orduan oso interesgarri ditu zaidan, eta tratabide oso literario eta sagona gaitu zaidan, ezta? Oso idazle hona edutzen zait. San Ferminen afixen irudiekin hasi dugu gure gaurko ibilbide grafikoa, eta Iruñean bertan eta festa giroan amaituko dugu 5. argazkia tertulia grafikoan. Nafarroako autismo elkarteak autismoaz kontzientziatzeko nazioarteko egunerako, pasaden larunbaterako Nafarroako erraldoien konpartzen konzentrazioa antolatu zuen Iruñean, eta herrialdeko 36 konpartzek parte hartu zuten, guztira 136 erraldoik eta Gazteluko plazan hartutako irudia daukagu, hortxe, erraldoi guztiak kioskoa ere ikusten da, eta hainbat, puxika hainbat, globo, ez da, jaurti zituzten momentuan, eguardian hartutako irudia da, egun ikaragarri polita ere egin zuen. Bertan egoteko aukera izan zenuen? Bai, egondu nintzen, bizkat berandu alegatu banintzen ere, ez da? Eta egitan oso eguraldi polita zegoen, jendetsu zegoen Gaztelu plaza, jende haunitz, eta oso polita zen ikustea hor erraldoi guztiak dantzan, batzuk erdiko aldean, beste batzuk txapitela alderan, nobait ere bideratzekotan. Gero txapitelan behiti joan ziren, eta estafeta guztia eginda, bazkaria bat zuten Salestar ikastetxean uste dut, arraino ez nintzen joan, baina bai lagundu nuen pixka bat konparsa eta hola, eta egitan oso giro polita, 120 konparsa egon duen ziren, toki ezberdinetan etorritakoak,
Eta, bueno, zera aipatzekotan, zeka motibo importantea zen, autismoa da gauza bat ikaragarria, ezta? Hori aditu edo leitu behar dugu, ama batek erraten duena bere semeari buruz, eta nola baloratzen duen ze garrantzia den garaiz hartzea, osolako sintomatologia tratabide bat zuzendu ahal izateko ongi, ezta? Eta ze nolako laguntza behar den, nonbait ere gauza horiek eraman izateko aurrera, ezta? Hori ikusita, olako parte hartzea egitan da gauza bat polita. Baina zergatikan zirenan Iruñeko erraldoiak. Hori da gauza bat pixka bat bizia, ezta? Gainako guztiak egon ziren, Zango, Zalko, Tafallako, kalde guztietako ektoritakoak, eta Iruñeko falta. Atzo Mari Ganuzaren hitzak entzun nituen, eta berak esaten du desmontatuta daudela, eta lana handia dela berriz ere pieza guztiak jartzea, eta horregatik ez zutela egin, baina guztiz bat datozela autismoaren aldeko lan honekin, ezta? Baina berak bihotzez egiten zituen... Hori baldin bada motibo gaitzertik. Bai, eta gaitzal ere. Eta oraindik ere bazegoela baten bat konpondu gabe, eta San Ferminetarako moldatzen ari zirela. Hauexek tertulia grafikoan gaur errepasatu ditugun irudiak beste hainbat ere izan zitezkeen, baina Xabier Santamariak hauexek hautatu dizkigu tertulia grafikoan. Mi eskera unitz, nahi duzun arte ongi izan. Ez da zegatik. Agur. Gauzak argi nahi ditugulako, Metropoli Farola. Bizikidetza erein. Apirilaren 7an osteguna, arratsaldeko 7:30 Iruñeko planetarioan, Los rostros de la guerra, la dignidad es lo que importa hitzaldia, Gervasio Sánchez kazetari eta argazkilariarekin. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak, Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Iruñeko zabalgunean, Benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 154 telefono zenbakian. Ostegunean zentralen M-Clan Desarmados biran, ostiralean Wyoming eta Los Insolventes, larun batean Ken Zazpi diska berriarekin, eta igandean The Bell Rise Kaliforniarrak. Kontzertuen ondoren eta goizaldeko 4 arte, Central Sessions, Central zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako rural kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948 33 0303. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquín Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Jaiak aske, gozamenez bete. Larun batean goizeko 10:00 Iruñeko Kondestable jauregian gazteei zuzenduriko ligoteo sanoari buruzko tailerra. Parte hartu. Gora Iruñea. Metrópoli Forala.
Esnatu nintzenean, mikroipuinak han segitzen zuen. Gaur Asier Larretxea poeta baztandarra. Hitza ordezkatu zuen bazterketaren itxukeriak, kiskailitako akelarren sugarran erraustu zen elkarbizitzaren sintonia. Asier Larretxea poeta baztandarra. Irratia. Euskal Herria irratia. Emititzeko lizentziarekin. Metrópoli forala. Ekonomia solidarioaren azoka eta jardunaldiak eginen dituzte asteburuan, autobus geltoki zaharrean izanen dira, hilaren 8an, 9an eta 10an reasek antolatuta. David Garnatxo antolatzailea daukagu gure artean, egunon eta ongi etorri. Egunon, Peio. Helburua ekonomia solidarioa indartzea eta ikusaraztea, ezta? Bai. Hala esan duzu behin eta berriro. Eta berkokatzea ere ekonomia, ez? Nik uste dut bisibilizazioa ikustarazte hori oso nahi eskoa da, baina baita ere berkokatzea ekonomia, ez? Ekonomia sari garenean zertaz ari gara. Jogur bat erosten dugunean, parasola bat erosten dugunean zertaz ari gara. Non egina dago guk. Bueno, feria honek ikustarazi nahi duena badela gauza guztiek, zerbitzu guztiek eta produktu guztiek erostea badela eta badela gure ingurunean eragin positibo bat izan da, ez? Eta hor ikusiko ditugun produktuak, esposizioak izan dute horre, salmentan egon diren gauza guzti horiek hori adierazten dute, ez? Bertan egindako ekonomia dela, gainera balore batzuetan oinarritutako ekonomia, eta bueno, produktu horiek badakigu nondik, nork eta nola eginak diren. Eta hori oso importantea da, dobintzat guretzat oso importantea da. Eta krisi egoera honetan azten ari den errealitate sozioekonomiko honek bere jardunaren bitartez erantzun errealak ematen dituela sektorez berdinetan, ezta? Hala nola produzioaren sektorean, zerbitzuetan, merkataritzan, konsumean edo finantza sektorean guztietan zaudetela? Guztietan behar gara egon gainera. Guztietan eraldatu nahi badugu gizarte hau, gizarte honi buelta eman nahi badiogu, guztietan egon behar da. Eta ekonomia horretarako tresna beharrezkoa da. Ekonomian txikiak izatea eta asko izatea horrek eman digu indarra. Saretze hori, zeut ekonomian orain arte, ikusten dugunean, geroz eta handiagoak dira ingurunean ditugun enpresak, ez? Finantza eta sari zarenean, BBVA geroz eta handiagoa da. Santander geroz eta handiagoa da. Bueno, guk aldrebezko bide bat plantatzen dugu. Esaten duguna da, goazen txikiak egitera, goazen txikitik, eta goazen txiki horiek batzera. Goazen gainera txiki horiek non diren jakitera, eta nolakoak diren ere jakitera, eta nortzu diren jakitera. Goazen aurpegia jartzera ekonomia horri. Eta guzti horien artean goazen saria sortzera. Hori da, izken buruan, merkatu soziala edo ekonomiaren feria honek adierazi nahi duena. Gutxi txiki batzuk izan da, txikiak txiki ez dugula jaere egiterik, baina txikiak batzen baldin magara, badugu alternatiba bat eskaintzea gizarte honi, eta hori da azkenean ikustarazi nahi dena, bizibilizatu nahi dena, ez? Eta aurtengo jardunaldien mezua edo lelo nagusia, kapitalismoa edo bizitza, ekonomia feministaren ikuspegia, balopean. Nik ezakizu zenbat ikasten nahi zen honekin, nik horrelakoetan eta horrelako leloak ikusten ditudanean egiten zaizkit oso ondiak, ez? Feminismoa eta ekonomia, feminismoa eta emakume feminitatea ikuspegi horretik gauzak egiten direnean, gauzak erroz ere aldatzen direla ikasten ari naiz, nik azken aldi honetan, eta nik uste dut aldaketa hori ere oso positiboa dela, eta guzti horretan apirilaren 8an ostiralarekin hasiko diren jardunaldi horietan guzti horri pixkat forma nahi diogu. Berbada izena sobera, ez dakit, sobera politikoa edo sobera teknikoa da, baina horretaz nik uste hor barruan dagoena da beste sensibilitate eta beste ikuspegi batetik ekonomia eta bestelako jarduerak ikustea dela. Eta horre etorriko den jendea horren adierazle bat izango dela. Oso interesgarriak. Niretako bintzat ikasteko bide bat. Beraz, ikuspegi inklusibo, solidario eta generokoa zabaldu nahi duzuela.
Eta ez da hori bakarrikan, esat jarruen aldetatik, egia da generoen aldetikan ala dela, baina ekonomia sozialak edo horregasek, eta feria honek antolatzen dutena baita ere, beste ikuspegi batzuetatik ere inklusiora edo bideak ematen ari da, eta aurten izango dugu baita ere, karrikiri esabete baterako euskararen gaian lantzen duen elkartea bertan egonen da. Bestea beste euskararekin lan egiten dutenak urteak darmatelako ekonomia soziala egiten, ez? Bertako militantzia handiarekin, eta horren adierazle, karrikiro egotea izanen da. Bueno, alde batetik izanen dira mikroitzaldiak, ez da? 30 minutuko txapak, esango genuke, itzalditxoak, eta gero beste alde batetik azoka bera, ez da? Zabalduko dituzue ateak urrengo ostiralean eta igandera arte luzatuko da. Esate baterako azokaren barruan nor egonen da, zer ikusteko aukera izanen dugu? Gainetik bada ere, zehaztasun eta gehiegi sartu gabe. Nik uste dut gainetik eta norbait beti astuko da, norbait ezin da etorri, baina Iruña herrian eta Nafarroan igual nahi batzu, ekonomia soziala biltzen diren jendea egonen dela guti beti, ez dute esan nahi denak egonen direnik. Eta horretaz aparte, elkarteak urteak daramatenak lan hori egiten, mugarik gabe, Amnistia Internazional, Donazio Arteko Amnistia, Greenpeace, horiek egonen dira denak ere, bai, ez? Eta horretaz aparte, produkzioan, benetazko ekonomia egiten adirenak, lakabekoak etorriko dira, arrautzak etorriko dira, gunekoak, etorriko dira jauregiako proiektua, oso proiektu polita eta interesgarria, hor egonen dira gainera ez bakarrik gastak eta jogurrak saltzeko, haizik eta baita ere erantzuteko nola egiten dituzten gauzak, oso polita esate baterako, haiek behia dituzte, eta bastan dituzte, baina belate pasata dituzte soroak, eta hor erite dituzte oloa, eta abena, eta garia, eta bestelakoak gero neguan bazkamateko ere behiei. Horrelako gauzak, horrelako esperientzia, ekonomia zirkularra ditzen den horrelakoak horre bai egonen dira, eta galdetu halko diegu horko protagonistei nola egiten diren horrelako gauzak. Eta produktuen salmenta, stand informatiboak, eta bestelako zerbitzuak, horreipatu ez dituzun zenbait, finantza etikoa, oso importante. Garraio jasangarria, bidezko merkataritza, energia iturri berriztagarriak, eraikuntza, ehungintza, posta, turismo arduratsua, lan gizarteratzea, badaudela hainbat tekla jo beharrekoak eta hortxe bertan izanen direnak ikusgai. Osotasunean bada alternatiba. Bada, eta egon bada, eta zuk aipatu dituzun guzti horiek nik astu ditudanak hortxe izanen dira. Eta alternatiba baditugu egunerokotasunean gure gauzak aldatzeko, esate baterako, zertarako izan behar ditugu bankuetxe tradizional batean diruak, izaten alba ditugu fiare bezalako esperientzi batean. Zergatik, zertarako. Edo aseguruak eskaintzen digutenean, zergatik hartu harritugu aseguru batzuk, injustiziak banatzen dituztenak munduan zehar, bere gero diru hori nola inbertitzen duten eta barrekotan injustizia banatzen dituztenean, alternatiba egon badagonean. Guzti horretaz hitzen da, eta guzti horren alternatiba egonen da. Baina bonbilak beharko ditu, ez da, ikusteko? Noski, eta bonbilak oso beharrezkoak dira, gauza asko egiteko, baina energia hori bonbilak piztuarazi eta funtzionarazi egiten duzten energia hori nondikan lortzen da. Nuklearretik lortzen da, edo guazen energia berriztagarrietara jotzera. Nik uste dut, alternatiba horiek, zen hau hemen, gauza batzuk ematen dira. Eske mundua izan barra horrela, beste ez dagoazkunderik, asteburu honetan demostratuko da hori ez dela egia. Eta hori da demostratu nahi duguna. Eta nunbait bizi beharko dugu, ez da, eraikuntzari dagokionez? Bai. Eta eraikuntza egiteko, eraikuntza hemen arazoa da, sobera etxe utxik daudela. Baina etxeak egin behar baldin badira, nik uste dut alternatibak ere badirela etxe horiek nola egin eta nola kudeatu ere bada. Alternatibak ere ez bakarrik nola egin baizik eta nola kudeatu egonen direla. Eta hori ere bertan egonen. Eta jantzita ibili beharko dugu karriketan, ez da? Ehungintza berezia beharko da horrere? Ehungintza eta berruskuratzea, ez bakarrik ehungintza baizik eta nola daiteke guk 3 hilabetean behin aldatzea arropa eta gure armarioko arropa guztiak aldatzea. Bueno, Inditexi esker. Inditex, H&M eta horrelako buruz, baina horrek injustizia asko gortze ditu beratzean. Ez guazen guzti hori ikusten atzera, eta horretarako da asteburu hori. Ikusten atzera eta alternatibak jasotzera zen. Arropa erosi nahi baduzu, baduzunan erosi. Badaude hemen jendea egiten ari direna, oialekin eta Nafarroan bertan eskoizten ari direnak. Baina horretaz apartera badira ere, traperos de maus bezalako alternatibak, zeinetan eskuratzen dituzu arropa oso prezionean eta gainera iroten duena. Guazen guzti horiek mintzat aztertzera. Nik uste dut esaten aldaketa izan barrenik batekoa. Baina guazen guzti horiek aztertzera eta entzutera, eta ikusikugu alternatiba egon badala. Eta atzerriragoa zenean, bestelako turismo bat ere egiteko, esate baterako. Bai, deskantzatuz beti ere, turismoa nik uste deskantzatuz izan barrela. Bueno, beraz, badagoela denetarik, ezta? Eta mikroitzaldiak, alde batera utzi ditugunak, baina gogoratu nahiko genituzkenak, ezta? Ekonomia solidarioaren alderdi ezberdinei buruzko gaiak
berriak dira, ostiraletik hasita eta igander arte, eta zuk esan duzun bezalaxe, euskaraz ere izanen da hitzaldi bat, oso gerezpanago, larun batean bizi baratzea eta ilargiaren egutegian, Jakoba Errekondo izanen da bertan, Karrikiri elkarteak lagunduta ere. Bai, gainere Jakoba Errekondo Karrikiri elkartearen mailan egonen da, eta nik hori uste dut probesteko gauza dela, sobretudo baratzean eta afizio zibitzen garenak eta deus gutxi jasotzen dugunak, galdetzeko zenolako baratzagintza horretan zenolako gauzak egin behar ditugu, tomateak ezaizkigu ateratzen, nola mosten zaioa azkenekoa tomateari eta zein da hori, gauza guzti horiek dakien batik galdetzen ezaizkio bengoz, eta asteburu oso emanen du, larun bat eta igande eman du Jakoba Errekondo, Karrikiriren estan horretan, landareren estanaren ondoan publizitate pixkat eginen dute bai, egonen den horretan, eta horre, pues esplikatuko du, baratzean nola aritu, gauzak hobeki atera daitezen. Oso interesantea, zuk ere uste dut baratza txiki bat duzula, hor ere konsejo baten bat eskatzen alduzu, tomateak sortu daitezen. Bueno, niren eskalagunak dauka, baina berak kudeatzen du gainera, ikusten oso jende integrala daukagu gure inguruan, eta oso ideia ona, 30 minutu ordu erdiro aldatzearena izlariak, ez da? Baten bat esan du gehiagizkoa dela, txapa gehiagi ematen aldetela horrelakoetan, baina nik uste dut, hor dauden arituko den jendea, zer kontatu baduela eta zer kontatu hori intezgarria izaten aldela, eta aukeraketa bat egiten alda, eta aukeraketa horretan ikusten alda, nik uste dut 3-4 hitzaldietan egoten altzara, informazio oso bizia eta berria jasotzen alduzula, eta gainera horrek ematen aldizula pistak, eta baita ere izaten aldirela oso pistak bizitzeko eta beste modu batean ere bizitzan tolatzeko. Bueno, eta egunero ikuskizunak ere izanen dira, ez da dena txapa, ez da dena hitzaldi, ez da dena feria, badira ikuskizunak ere, aurrentzat jostalekua ere bada, beraz, toki oso bat daukazuela asteburu honetarako lo egiteko. Izan badugu, gero gauzak ongi atera behar dira guztiak, badakizu batzuetan denak ongi ateratzen az direla, baina gu enpeño guztia jarri dugu gauzak ongi atera daitezen, eta jende guztia ekonomia honek, esan dut inklusiboa den ekonomia hau, ekonomia alternatiboa, eta eskaintzen dugun alternatiba inklusiboa delako, jende guztia edadea, generoa, dena delakoa, hizkuntzaren arabera ere, esportuak egiten ari gara azken aldi honetan, gauzak integrazio horren aldera, eta txikien gunea importanta izanen da, baina ondoan badakizue badagoela txiki parke doelako hori, el parke Latlun, nola ditzen den, eta horretan oso biaritzen dira. Aurten gainera, autobus eta probestuko dut, autobus geltokiaren laugarrenez egiten dugu feria hau, eta feria hau aurreneko aldia gintzen Santo Domingoko merkatuan, 3. urtea eginen du hemen, gainera aurten badu karga positibo handiago bat. Eta bada ekonomia alternatiboko agenda askok badaudela solasaldian udaletxearekin, orain dela 5 urte, udaletxearen gehiengoak onartu baitzuen hori elkartasun ekonomiarentzako leku bat izan bertzuela, UPNek ez duen bete eta ematen du aurten dagoen udalak beteko duela. Beraz, behar da azkenekoa da horrela asteburukoa dena eta mendik aurrera izanen dugula, ematen du izaten aldugula leku bat bertan egoteko eta ekonomia egunerokotasunean ere elkartasun ekonomia egiteko. Beraz, geltoki proiektua zabalduko da bertan, ez dakizen bateraino dagoen aurreratua, eta horre hainbat elkartek eta hainbat aldek hartuko dute haien tokia. Nik uste dut amankomunezko alternatibat plantatuko dela. Ez da banakako baizik eta denok baten ari gara, prozesu batean gabiltza, orain dela jaute nahiko. Ez dira, departamentu estankoak ez dira. Ez, taifaseko erreinu bat ez da izaten ahal, bestena horrek ez da alternatiba. Hori bizitzen dugu. Mian baia, geltoki proiektuan ikustu dut, pixka tajutzen ari dela, mamia sortzen ari dela horren inguruan, eta, egun, hilabete gutxi falta dira, nik uste tajuzko zerbait aurkezteko udalari, ostiralean zenolako lanak egin ditugun aurkeztuko digu komunikabidei eta politikoariei, eta horren arira, ikusiko dugu zenolako pausak ematen aldira, baina guretako postazun handia da ikustea posible dela Iruñeko herrialdean hemendik aurrera, edo hemendik hilabete batzutik aurrera izanen dugula leku bat egunerokotasunean elkartasun ekonomia saritzeko. Elkartasun ekonomia eta horren inguruko azoka ekonomia solidarioa eta konsumo arduradunaren alde egiten ari diren hainbat
enpresa eta entitate izanen direla autobus geltoki zaharrean espazio erreferentzial bihurtzen ari zareten horretan merkatu sozial horretan David Garnatxo landareko kudeatzailea. Mila esker eta nahi duzun arte ongi izan. Mila esker zuei. Agur. Auzolana gustatzen zaigulako Metropoli Korala. Iturrama Institutua ateak zabalik apirilaren 6an arratsaldeko 5etan Zibibox Iturraman. Helburua institutua ezagutaraztea 2016-2017ko matrikulazioari begira. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua Serafino Labe 16. Informazio gehiago 944-986-865 telefono zenbakian. Aurre inskripzioa egiteko epea apirilaren 11tik 14. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio! Tafaia 24. Txoko Txoio! Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide Lazkauko euskaltegi barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Ikasturte osoa edo hilabetez hilabeteko egonaldiak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Aurten, familia euskaldunetan egoteko aukera. Bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Argibideak 943 888 992 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide euskaltegi barnetegia. Lazkao. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta Iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Munduan zehar ibiltzen gara gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ostegunean zentralen M-Clan Desarmados biran, ostiralean Wyoming eta Los Insolventes, larun batean Kenzazpi diska berriarekin, eta igandean The Bell Rise Kaliforniarrak. Kontzertuen ondoren eta goizaldeko 4 arte, Central Sessions, Central, zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. Amaikak jourren ditugu, onaino entzule gaurkoari dagokionez, Metropoli Foralak egin duen bidea euskalherriairratia.eus, FM-ko 91.4. Gogoratu, ordu bat aterrietan informatiboa bihar ere zurekin izanen gara, Metropoli Forala berriz ere zeharkatzeko. Aio eta ongi izan.